Arratsalde on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko egunez maiatzeko osoko bilkura deituta daukagu, ohiko osoko bilkura. Ikasturte politiko honetako azken bigarrena, ekainean burutuko dugu ikasturteko azken osoko bilkura, eta eguneko aztergaien artean 7 puntu ditugu. Eta ongi iruditzen bazaizue, hasiko gara. Idazkaritzatik dator lehenengo puntua eta hainbat akten onarpenerako proposamena ekarki dugu. 2024ko urtarrilaren 24koa, otsailaren 29koa, martxoaren 27koa eta maiatzaren 10ko akten onarpen proposamena da mahai gainean daukaguna. Beraz, honekin egunean edo egongo ginateke aktei dagokienean, eta ez dakit norbaitek zerbait aipatzerik, zuzenketarik edo ikusi duzuen. Ongi baderitzozue, onartutzat emango ditugu lehen aipaturiko 4 udalbatzako aktak. Bigarren puntura pasako gara, hau alkatetzatik dator eta 2023ko likidazioan arau fiskalak betetzen diren ebaluatzeko txostenaren bigarren bertsioaren berri ematea litzateke. Testuinguru pixka bat egiteagatik, martxoan burututako udalbatzan 2023ko aurrekontuaren likidazioari buruz jardun ginen, eta horretarako egin ziren txostenen artean 2023 ekitaldiari dagokion aurrekontuaren likidazioan aurrekontuaren beraren egonkortasun, gastu arau eta zorraren mugen helburuak bete zirela ebaluatu zen. Datu horiek behin-behinekoak ziren. Izan ere, mendeko erakundeen urteko kontuak onartutakoan egiten baita azken balorazio bat. Administrazio publikoen arauek adierazten dute datu bateratuetan neurtu behar dela egonkortasun edo aurrekontuaren egonkortasuna, gastu araua eta finantza iraunkortasun helburuak betetzen direla. Honela, Hondarribiko udalak martxoan egin zuen 2023 ekitaldiko likidazioaren onarpena, lehen aipatu bezala. Arma Plaza Fundazioak 2023ko urteko kontuak maiatzaren 2an onartu zituen, eta Hondarribia Lantzen Sozietateak maiatzaren 9an onartu zituen bereak. Datu guzti hauek kontutan hartuta, Hondarribiko administrazio publikoak sektore bateratuari dagokionez honako emaitzak izan ditu. Sarrerak 28.024.994 euro, gastuak 27.989.704 euro, eta zenbait ajuste minus 71.905 eurokoak izan dira. Beraz, 36.685 euroko finantzatzeko beharra du 2023ko ekitaldiak behin likidatutakoan. Hau esan da, kontutan izan behar da, batetik, diputatuen kongresuak 2023ko ekitaldirako zergarauak eteten jarraitzea erabaki zuela, eta bestalde batetik, foru aldundiak udalei lagaziela berari ezarritako defizit helburuaren zati bat. Non, Hondarribiko udalari 259.000 euro inguru zegozkion. Beraz, guzti hau kontutan hartuta, udalbatzari jakinarazten diot Hondarribiko udalaren 2023ko ekitaldirako aurrekontuaren likidazioak honako magnitude hauek dituela maila bateratuan. Finantzazio beharra lehen aipatu bezala 36.685 eurokoa da, ez da zor publikorik izan. Gastu konputagarri osoa 26.804.278 eurokoa izan da, eta 2023ko ekitaldiko ordaintzeko batazbesteko epea 8,28 egunekoa izan da. Galderarik edo baduzue? Oso ondo. Berri eman da, likidazioaren magnitudearen berri eman da, kontuen batzorde berezitik datorren 3. puntuari ekingo diogu.
Eta hirugarren puntu honetan, 8/2024 zenbakiko aurrekontu aldaketa kreditu gehigarri bidez onartzeko proposamena da. Aurretik, aipatu nahi nuke, bozeramaile batzordean adostu genuela zein interbentzio txandak burutuko ditugun, eta lehenengo aurkezpen bat egingo da, talde bakoitzak edukiko du 10 minutuko tartea gutxi gora bere proposamenen aurkezpen bat egiteko, eta ondoren 5 minutuko replika batekin bukatuko dugu. Bueno, nik esan beharra dauka lehenik eta behin, 2024ko aurrekontu orokorraren onarpen proposamenean egin bezala, aurretik egiten zen lanketa prozedura aldatu egin dugula. Udal taldeei hasieratik aurrekontuan txertatu beharreko proposamenak egiteko aukera eman da, eta alkate bezala eskerrona adierazi nahi izan diet udal talde guztiei egindako esfortzu eta ekarpenagatik. Lanketa bide honetan, udal taldeei eskerrak emateaz gain, udal teknikariei ere egindako ekarpena balioan jarri nahi diet. Ordezkari politikook ditugun nahiak eta udalak dituen beharrak kontutan hartuta lanketa handia egin baitute udal langile eta teknikariek. Beraz, nire eskerrona langilei ere luzatu nahi diet. Gaur proposatzen den aurrekontu aldaketa honek ia 6 milioi euro terdiko kopurua du. Horietatik ia guztiak altxortegi gerakinaren bidez finantzatzea proposatzen da, eta kulturako 200.000 euro kontu batetik beste behar batzuetara bideratzea ere proposatzen dugu. Jakinarazten dut, edo jakinarazi beharra dut, kontu hartzaile Andreak eginiko txostenen artean, kreditu gehiakin hau onartzeak dakartzan arriskuak ere gogora ekartzen dizkigula. Honela, finantza kontrol iraunkorreko txostenean aipatzen du gastu orokorretarako diruzaintzako gerakinarekin finantzatutako aurrekontu aldaketa honen finantzazioak aurrekontu ezegonkortasuna sor dezakela eta gastu konputagarria handitzea ekar dezakela. Hori gertatuko balitz, plan ekonomiko finantzario bat onartzera behartuak egongo ginateke Hondarribiko udalean. Baina zein beharri erantzuten diete kopuru hauek? Pixka bat xehatuz, aipatu nahiko nuke, atalka bada ere, alde batetik, babes sozialari dagokionean, zabalduz zaintza eredu berriaren programa martxan jartzeko partida bat sartu dela, Zubia zentroaren finantzaketa beharrei erantzuteko ere beste bat, oztopori gabeko bainoa programa kontratatzeko partida ere sartuta daukagula, oporrak bakean aur sarjara hauien etorrera laguntzeko ere partida bat proposatzen da, eta beste bat San Gabriel egoitzako 2. solairuaren obra finantzatzeko diru laguntza bat. Ondare inbertsioei dagokienean, Arrantzale auzoa berri bitartzeko lehenengo aurten egin ahal den lanketaren zatia jasota dago, gizarte zerbitzuak bulego berriaren egokitzapenerako ere partida jasotzen da, Muliate eta Tudelene arteko zubia aldatzeko partida jasotzen da, Pasaia kalea hiritartzeko proiektua kontratatzeko partida bat jartzen da, hau da, obra baino proiektua kontratatuko da aurtengo urtean, San Nikolas Baleoarteko lurren erosketarako partida bat dago, Eskapatxuloko lurren erosketarako beste partida bat, babes ofizialeko etxebizitza bat erosteko ere, eta, hiru ibilgailu hibrido erosteko ere, eta azkenik aparkalekua, aparkaleku publikoa zezen plazan ezartzeko azterketa lanak egiteko partida bat jasotzen da. Hiri ekipamenduen hobekuntzari dagokionean, Txingudi Kastolako zuhaitzen mozketa egiteko partida bat jasotzen da, arrisku egoeran dauden zuhaitzak direlarik. Bestalde batetik, Alkartasuna eta Santiago elkarteen berrikuntza lanak egitea, liburutegiko teilatua birgaitu beharrean gaude, erreginaren baluartean bankuak birjartzeko asmoa daukagu,
Kalbarioko bidea hobetzekoa ere, auzoetako kirol instalazioen hobekuntza lanak burutu behar ditugu, skateparkean hobekuntza lanak ere, BMX pistan ere hobekuntza lanak egin behar ditugu, eta diktaminatutakoan jasota dago koberturari gabeko eremuen soluzioak aztertzeko kontratazio bat egitea, hau Alderdi Sozialistaren ekarpenetako bat da. Euskara sailari dagokionean, euskaraz jardutean itzulpen gintzarako maleta teknologikoak erostearen beharra ikusi da. Ondarea balioan jartzeko, erdiaroko harresia balioestea, faroa balioan jartzeko proiektua idaztea, Urpeko arkeologiaren inventarioa egiteko Foru Aldundiarekin lankidetza proposamen bat jasotzen da, Errotarrien liburua egikaritzeko bultzada bat eman nahi da, eta Jaizkibelgo harrespilen ikerketarekin jarraipena emateko ere beste partida bat jaso da. Udala eta herritarren komunikazioa hobetzeko helburuarekin, bazen pantaila bat jartzeko helburua dago, gaur egun kartelen bitartez informatzen da eta pantaila bat jartzeko helburua dago, eta herritarrekin komunikatzeko APP zerbitzu bat ere kontratatzeko asmoa badago. Hondarribiko hainbat eragileekin lankidetzari dagokionez, hitzarekin, Axeri elkartearekin, HS2 surf taldearekin, eskubaloi taldearekin eta pilota eskolarekin hainbat proiektu bultzatzeko dirulaguntza partida batzu jasoak daude. Kultura ekintzak sustatzeko hemen jaso ditugu kultur saileko ekintzak antolatzeko partida bat, jaietako programa burutzeko beste bat, liburutegiko ekintzak burutzekoa ere, eta besteak beste errege kabalgatako atretzoak berritzeko diru partida bat jaso dugu. Ekonomiaren sustapenari dagokionean, Hondarribiko Hosteleritza Elkartearekin proiektuak gauzatzeko diru partida bat jaso dugu. Ingurumenari dagokionean, animaliak hartatzeko zerbitzuan sakontzeko beharra daukagu, lege berria dagoelako. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko poste bat ere jarritzeko asmoa daukagu, eta eguzki plakak eraikin publikoetan jartzen jarraitzeko proiektua ere badaukagu. Mugikortasunari dagokionean, herri mailako autobus zerbitzua martxan jartzeko lanetan gaude, eta diru partida bat jaso dugu ahalko balitz aurten bertan martxan jartzeko. Amaiur Gorri Museoarekin ere lankidetzarako proposamen bat EAJaren aldetik jaso dugu, eta jaso da kreditu gehigarri proposamen honetan, horrela diktaminatuz genuen. Opengela Mendelu bizi berritzeko bulegoarako ere partida handitu behar izan dugu, Eusko Jaurlaritzarekin ditugun elkarrizketetan dauden beharrei erantzuteko partida hori momentuz guk handitzea erabaki dugulako, eta alardearen inguruko lanketan sakontzeko ere jaso dugu diru partida bat. Esan beharra daukat, hauek direla aurkeztutako proiektu nabarmenenak, beste batzuren artean. Udal talde ezberdinek aurkeztutako proposamenetatik amankomunean ditugun hainbat proiektu jasotzen dira. Lehen aipatu ditut batzuk, jasoak daudela talde ezberdinena, eta beste hainbat elkarrekin partekatzen genituenak egindako proposamen ezberdinen artean. Beraz, ulertzen dugu herri proiektu eta beharrak direla aipatzen direnak gaur hemen dugun kreditu gehigarri honetan. Ziur nago, hainbat proiekturekin aurten bertan hasteko aukera izango dugula, eta beste batzuk datorren urtera begira gauzatzeko lehen urrats garrantzitsua izango dela gaur hemen kreditu gehigarri hau onartzen baldin badugu. Eta azkenik gogoratu aurrekontu gehitze bat dela hau. 2024 ekitaldirako aurreikusitako proiektuen handitze badela eta Hondarribiko udalak dituen erronkei erantzutea ahalbidetuko duela. Aurkezpen hau eta gero taldeak sarrera erregistroan aurkeztu zituzten heinean egingo da beraien aurkezpena, eta EH Bilduri emango diot
hitza beraiek egin zutelako erregistro bitartez lehenengo sarrera. Beraz, Garoa? Bai, arratsaldeon guztioi. Guk egindako proposamenak zehaztu nahi dudana da, aurkezterakoan ez genula kontzeptua eta zenbatekoa bakarri zehaztu, baizik eta jakiten dagoeneko sail ezberdinetatik lanketan egiten ari zirela, gehiago izan dela ideia edo proposamena hori txertatzeko aukera bazegoen, o aurretik ja aurreikusitako partidetan baitan sartzerikan ero bazegoen. Eta ordan azalduko dudanagatik, uste dut, ulertzen dela gure zentzua. Azken finean, berdintasun sailari dagokionez, eta jakiten teknikaria ere hasi berritan dagoela, gure aldetik egiten genitun, 3 hitzaldirako proposamen, eta gure mahai gainean jartzen genuna zen gaiak, ez? Ordan lanketarako proposatzen genitun pornografia edo sexu hezkuntza, beste bat amatasunarekin lotuta, edota hirugarrena hilerokoarekin edo maskulinitate berriarekin zerikusia zutenak. Baina azaltzen genuna zen plangintza horren baitan txertatzeko azken finean denak orden bat izan behar duelako. Eta berdintasuna alorrean ere mahai gainean jartzen genuen Inesa de Gaxenez, bere egunean sorginkeria salatutako emakumearen historia berreskuratzea, eta ulertzen dugunez zeharlerrokoa delako emakumearen alduntzea, baina bada herri historia, bada ondarea, orduan, horre egin genuen proposamena, eta gure ideien artean zen, emakume honen tamainu errealeko panpin eskultura moduko bat egitea, eta ordan aurkezten genuen ze aurrekontu egin ziguten meninatik, ez, adibidez. Gero ere memoria alorrean aurretikan bazegon ja partida bat, eta ez genekien oso ondo ja zertzagon ibilita zerrez, baina gure proposamena zen, eta Amaiurren egon ginenean oso ondo azaldu ziguten bezala, ze garrantzitsua zen idatziz gelditzea historiako gertaerak, eta orduan iruditu zitzaigun interesgarra izango zela Asisko Urmenetak, Amaiurren kasuan egin zuen komikia kontatzen Amaiurko gazteluarena, bere saga horretan jarraipena egitea eta Hondarribikaurako kasukoa egitea. Orduan, proposamena ideia hori egiten dugu eta galdera zen, dirua baldin badago, dagoenetik ibiltzen dugu, ez? Orduan gehiago ideia hori izan. Gero mugikortasunaren alorrean, udaleko langile mugikortasun plana egin dugu ere proposamen bezala, gero ere egin dugun lanketan, esan zaigun bezala, interinitatea handia dago, eta momentu honetan hau egiteak ez dauka zentzu handerik, ordan usten dugu baldintzak egokiak diren momenturako. Turismoan ere, gure ekarpena egiten genuena zen, eztabaidatu izan dugulako turismoaren inguruko ze datu gutxi biltzen diren egunean, eta iruditzen zitzaigun horren datu bilketa bat egitea interesgarri izango zela, eta gehiago egin prospekzio lan bat, simulazio bat, ze egoeretan egongo zen gure herria, eskuartzerik edo segun ze eskuartze egiten dugun. Ordan, kasu horretan erantzun zitzaiguna zen, honen inguruko lanketa egiten ari zela ere Bidasoa Bizirikan eskutik, eta azkeneko multzoa aipatutako bazen panela jarri nahi den horrekin ere, iruditzen zitzaigun herrian zehar totenak eta panela olako informazio panela gehiago jartzea egoki zela, baina horrek eskatzen du aurretikan sistema informatiko guztiare aztertzea. Ordan, erantzun zaiguna da lanketa horretan dagola, hasiko dela bazetik, ordan, guzti horrengatikan adirazen nahi deguna da hasieran esandakoa, gehiago zian ideia, proposamenak, ea txertatu altziren martxan dauden eginkizunetan, ordan, 52.000 euroko bueltako proposamena dira, eta atzera erretiratu egiten ditugu, ez dugu bozkatzea eskatzen. Eskerrik asko, Garoa. Hurrengoa sarrera erregistroan proposamenak aurkezten EAJ alderdia izan zen, beraz zuena da hitza. Mi esker, alkate jauna. Zalea hondenekeri, aurkeztuko izuet batez ere gure alderriak, gure udaltaldeak inditun proposamenak, zabaldu ditugu 6 arlotan,
hirigintzatikan Arrantzala auzoaren obra, sartu ditugu kopuru osoa, udala bere proposamen, udalak ez, gobernu taldeak bere proposamenean sartu beharrean kopuru guztia, sartu aurten gastatuko dena, beraz, erabat ados, eta onartutzat hartzen dugu proposamena. Gero ere beste proposamen bat ere onartu digute, batez ere Kanpandorreko pararraiosa o tximiso orratza aldatzeko proposamena, bai kontratu txikiz denez, esan digute, misi lantzia pixkat gaia, eta gero segurtasunarengatik, horre egingo dugula, hala gelditu ginen bileran, gero mugikortasunarengatik, guk eskatzen genuen lurpeko aparkalekuaren proiektua bai Javier Ugarten, eta gobernu taldetikan beraiek esan dute, induzketak ingo dituztela 6 plaza, baina, aparkalekuaren ideia, erabat ados gaude, agian kokapeneakin ez, baina atzo irratien ibili ginen, jarraitzen pixka bat, atzoko irratiko saioan la misión moral del urbanismo eta zelbitate legearen ikusirik, gure aldetikan ikusten dugu, hori dena betetzeko, leku erosona eta kokapen hoberena Javier Ugarte dela. Baina, hori aztertzeko dago, misi ikusi beharko da induzketa lan horiek zer emaitzak emate dituzte, zati bat eginda, eta bigarrena haren aurrean. Eta orduan eskatzen genuen proiektuaren idazteko partida bat. Orduan, hau ez da hartu. Gero, gizarte aldetikan, gizarte zerbitzutako arloan, gizarte zerbitzutako bulego berrien laneak astea, guk ere kopuru osoa jarri dugu, eta udal gobernuak bere proposamenean txertatu du aurten gastatuko duen zatia, beraz ere onartzuta hartzen dugu. Gero, bizirik eta euskalduna den herri honein, hemen daukagu lantzeko gaia. Ez dago proposamena, kopurua onartuta, baina proposamena ne ustez baiet, udal lokalen bat, o hezkuntzako lokalen bat, herri eragilek eta elkarteak erabiltzeko aukera izan dezaten, zerraiek aldatzea, APP-ren bidez beraiek erabiltzea, ofizinako bulego ordu horietan batez ere erabiltzeko, bai korotako ensaietako, bai bizilagunen elkarteetako komunidade bilerak, edo kirol elkarteetako bilerak egiteko. Adibidez orain hezkuntza tala ikastetxean adira egiten berrikuntza bat, uste gelditzen dela 250 metroko areto handi bat, eta baiaren esiaren onduan gelditzen dena, eta hori landuta, gure ustez, interesgarria izango zen. Baina hortan gelditu ginen, elkartu ginenean, aztertuko zela gaia. Ondari atsegina izenarekin daukagu jarrita kale-eskale proiektu berria, hortan kale-eskale proiektu berri horretan daukagu jarrita Arkol, Pasaia kalea, Mendelu ingurua eta Igerbideko Oliden izendako kale hori, batez ere 4 eremu horiek, izango ziren kale gehiago dena batuta, izan dute gobernu taldetikan aurten Pasaia kaleko proiektua aurrera emango dela, posten digu, penak gelditzen gera, beste agian loteska eginda ingenezakela beste auzo horiek, baina Pasaia kalekin gustatuko litzaiguke, proiektuaren ideia lehenengo pauso horietan parte izatea, bai batzordean, edo bai bilera batean gutxienez gure ideiak zeintzu die kale hortakoz. Bere garaian landu genitun, eta gure ustez, interesgarri izango zen, gutxienez bizilagunekin landutako idei batzuk mahai gainean jartzea. Beraz, hemen zati bat, eren bat hartuta dago. Gero, nortasun eta ondare azken arloan, badakagu Santelmoko induzketa arkeologikoak azteko kopuru bat, haunditzea, batez ere aurrekontu nagusietan bazeduen 100.000 euro, izan digute misio horiek gastatuko diela, eta orduan ondo ikusten dugu kantitate hori martxan jartzen balin bada, eta gero aipatu den moduan alkate jaunak Amaiurreko herri museoare ekarpen bat 5.000 eurokoa. Beraiek aurkeztu ziguten proiektu bat hango bisitan, beraien museoa, herri etxe hortan
erakusketa gela batzuk egitea eta aportazioa behar zituztela, eta iruditzen zaigu interesgarria 5.000 euroko horiek lantzeko. 5.000 horiek lantzeko komeria badaude, legalki nola egin dezakegu, da, bilatu beharko dugu denon artean bidea. Zuen proposamena behiratzen, ikusten ditugu proposamen interesgarriak. Lehen aipatu dizu dirua moduan, batez ere aparkalekua kokapenean ez da leku bera, baina bai dago txertatua, Arrantzala auzoa garrantzia handikoa 3 milioi terriko proiektu horren zati bat, lehenengo zatia ja sartuta dago, martxan jartzeko obra eta esleipena martxan jartzeko. Pasaia kaleko proiektua ere bertan dago, guk ere hortan geneukan. Muliateko bulegoak gizarte zerbitzuentzako ere zati erdila jarri da, 53%. Eta gero ere, interesgarri iruditzen zaizkigu, partida asko dire batez ere gehitzen dienean hasieran mantenu lanak, argiteriak, kulturakoa deigarri egiten zaigu, bere garaian aurrekontu orokorretan jarri zen kopuru ia bera da, erdizka, kontutan izan behar ditugu, aurten gaurko egunarekin gaur azken dekretuan kulturaldetikan daude 24.000 euro gastatu dena Amaiur azken gaztelua eta azken portuaren ekimenean gehituta daude, eta bertan orain arte gastatu ditugu kultura ekintzetan 237.254 euro. Orduan, iruditzen zaigu urtea bukatzeko, gaur maiatzako 30 izan da 360.000 euro agian eskas gelditzen diela. Baina, ikusiko dugu, abertze ekintzan egiten ditugun. Zeren hor badaude beste ekintza potente batzu, 260.000 euro jaietakoak, eta gero badaude musika jaialdia egiteko, ne ustez, 300 zeuden, 200 kendu dire, 100 gelditzen dira. Orduan, uste, agian justo geldituko dela, hoiena gastatzeko. Eta ere eskertzeko da, Muliateko zubia bertan sartzia. Faltezen azken informe sektorial laurarena iritsi da, 2022ko bukaerako proiektu bat geneukan hor mai gainean, eta horren arira posten digu, Muliateko zubia, Botxik aldera faten den hori, Otudeleneara faten den hori, bertan egotea. Gero beste guztiak dire herrikoak, eta ere posgarria da, San Nikolas Baluarteko lurrak horko 182.000 euroko partida hortan, hori ja gauzatua dagola, ja nahiko aurreratu daude negoziaketak, eta posten digu, bere aurreko urtean 500.000 euro jarri genitun, eremu handia gorezteko kopurua, baina, zatizka egin den hortan, bare zoriontzeko moduko ekimena. Gehiago geneukan, agian arlo guzti hartzean, baina, zatizka hartzia ere bai, hola ibili gera urtetan, eta alden bitartean, gustatuko litzaiake, urrengo aurrekontutan gehiago sartzia. Gure ondarea berreskuratzeko. Eta hau ikusirik, gure aldetikan ere gure proposamena ia osotara barruan dagoenez, ere bosketarekitan kenten dugu. Beraz, mila esker alkate jauna eta gobernu talde guztiari, gure ekarpen guztiak, ia guztiak bertan daude. Gerongo da baino horrein egiteko moduan. Amainoak ez dakite ongo diren edo ez, baina txanda alderdi sozialistako ordezkariari emango diogu orain. Sí, arratsaldeon, buenas tardes y gracias. Voy a repasar un poco cuáles han sido nuestras propuestas para la modificación de créditos. En el apartado de personal habíamos previsto la contratación de, por un lado, un técnico para la gestión de las subvenciones y ayudas que pueden depender de otras administraciones, véase Europa o demás, o el Gobierno central, y también la contratación de una persona para ayudar con los trámites digitales que se tengan que hacer en el ayuntamiento, sobre todo para aquellas personas que no se apañen bien con todos los trámites digitales. En el apartado de movilidad habíamos previsto 500.000 euros para el autobús urbano, pero buenamente nos han explicado que por el momento solo se van a poder abordar una partida inferior, teniendo en cuenta que es la partida que se puede gastar y entonces no tenemos nada que replicar en eso. También habíamos previsto un proyecto de aparcamiento en Javier Ugarte.
En el apartado de vivienda, nosotros ya como lo habíamos repetido anteriormente en los presupuestos municipales, habíamos propuesto la compra de una vivienda de emergencia social o de una vivienda de segunda transmisión. También pedíamos la actualización de un estudio sobre la vivienda en Hondarribía para poder adecuar pues las políticas que se tengan que llevar a cabo en este apartado, y unas ayudas para alquiler por un valor de 250.000 euros. Para el bonodenda habíamos reservado una partida de 60.000 euros y queríamos también que se hiciera un proyecto para el ascensor de la zona de Solves hasta el de Saharra, pero bueno, eso nos han explicado que tendrá que ver, se tendrá que ver más adelante y que es dependiente del plan general. En el apartado de urbanización planteábamos la recolocación de las bancadas que previamente había en la plaza Guernica-Coarbola, el alumbrado de Cuatro Vientos, la ejecución del mismo, una normativa y una adecuación de espacio para las caravanas en Hondarribia. Y bueno, pues también habíamos previsto una partida de 100.000 euros para la adecuación de las instalaciones de los servicios sociales en Muliate. En un estudio, también que se hiciera un estudio para adecuar en ese local que hay en Plaza Candido Saseta para crear un centro cívico en ese local municipal. Que se llevara a cabo después de muchos años el mantenimiento y adoquinado de la parte vieja de Saharra y todo lo que es el adoquinado y el canto rodado de la Plaza Guipúzcoa. La adecuación de espacios para los perros con dispensadores de bolsas para que hicieran sus necesidades, y ese estudio que nos ha aceptado el equipo de gobierno para dar solución a aquellos espacios del municipio que se encuentran sin cobertura móvil. En el apartado de educación, nosotros habíamos previsto subvenciones para material escolar, es algo que venimos repitiendo presupuesto tras presupuesto desde hace muchos años. Nos han dicho que, bueno, que no se puede, que desde la intervención les han explicado que no se puede porque ya se dan ayudas a la compra de material escolar desde el Gobierno vasco y que no se pueden dar ayudas por un mismo concepto, pero ya planteamos nosotros que tampoco lo entendíamos muy bien, porque entendemos que en Irún, por ejemplo, sí que se darán también ayudas desde el Gobierno vasco para la compra de material escolar y, sin embargo, existen estas ayudas municipales. Y en el apartado de deportes habíamos previsto una partida de 11.500 euros para la ayuda de la compra de una embarcación al club HS2. En cuanto a la biblioteca, planteábamos la posibilidad de un servicio de biblioteca a domicilio para aquellas personas que tengan movilidad reducida y no se puedan acercar a la biblioteca, aunque nos han comunicado que, bueno, de alguna manera existe un servicio de libros digitales que están a disposición de los ciudadanos, y ha sido muy interesante conocer esta posibilidad. Y bueno, también planteábamos en relación con el archivo y la recuperación de documentación, una partida para la memoria democrática y para la realización de una pequeña publicación sobre las crónicas de Hondarribia, el vaciado de varios expedientes de Oñati. Dentro de ese apartado de cultura y demás, planteamos la posibilidad de hacer una escultura con la figura de la Ranchale, al igual que tenemos la del Hachero a la entrada de la parte vieja, y la compra del Palacio de Aguiluz, que no va a ser posible, pero ahora ahí no tenemos nada que repicar. En cuanto a servicios sociales, planteamos la puesta en marcha del servicio de baño adaptado que hemos venido existiendo desde hace un tiempo, la puesta en marcha de la cafetería del Hogar del Jubilado. Hay otro proyecto que ya nos compró el anterior equipo de gobierno, por decirlo de alguna manera, y que era la colocación de una señalética específica con pintogramas para personas de espectro autista o que tengan problemas. Hay un sistema de pictogramas que les viene muy bien para ubicarse. Pensamos que eso era un proyecto muy sencillo y que es de fácil ejecución y puede ser muy interesante. Habíamos planteado la colocación de contenedores para recogida de tapones de plásticos con fines solidarios. Hemos visto que lo hacen en otros municipios. El acondicionamiento también del parvulario del Puntal, porque también habíamos detectado pues que había problemas con el vallado de la zona.
la puesta en marcha de un servicio de WhatsApp municipal, de una red de difusión para informar, es que es un proyecto que vamos repitiéndolo también, y la ampliación del horario del servicio de Mendi para las personas con movilidad reducida. Y esto es todo. Eskerrik asko, Noemi. Jakina den bezala eta batzordean diktaminatu zenez azken finean zeintzuk izango diren proposamenak, ongi badirotzuzue replikarako bigarren txanda bat egingo dugu, laburxeagoa albada, 5 minutukoa planteatu genuen, eta hasiko gara EH Bildutik, EJ, Alderdi Sozialista eta azken irakurketa egingo dugu, bale? Aurrera, Garoa. Bai, arratsaldeon eta eskerrik asko berriz ere. Bueno, nik uste argi gelditu dela, kreditu aldaketa honetan ekartzen duguna oso zerrenda luzea dela, anitza, arlo askotakoa, behar ezberdinak kontutan hartuta, eta azken finean, agintaldi planean ere jasotako norabidean. Guk uste dugu bultzada handia ematen zaiela herrian dauden beharrei kreditu aldaketa honekin, badauzkagu ja aurretikan beste 29 milioi, orain gehi 6 milioi, sentsazioa da, ez da, ez? Denetan atzeratuta gelditu diren edo ataskatuta gelditu diren gai askori, bultzada emango zaiela, eta horrei bultzada emateko asmoa badagola, beraz, ongi etorria eta lehen jarrai dezagun lanean. Eskerrik asko, Garoa. EAJaren izenean. Gonzalo. Gracias, alcalde, por cederme la palabra. Esta vez nos encontramos aquí para valorar el cambio presupuestario de 2024. El equipo de gobierno nos ha presentado una modificación presupuestaria de alrededor de 6.100.000 euros. No comparable con el último cambio presupuestario, claro. No son partidas completas, sino la anual. Pues si vamos a compararlos, vamos a hacerlos de tú a tú. Habría que subirlo 3.800.000 euros más, por lo tanto, serían casi 10 millones de euros. Para hacer la comparación con las del 2023. Una vez haber estudiado las partidas por partidas, todas las que nos ha presentado el equipo de gobierno, nos damos cuenta de que hace 6 meses este alcalde no dijo la verdad. Pues en aquella intervención suya dijo que eran los presupuestos reales con los gastos fijos del año y sobre todo los que iban a ser 100% ejecutados. Pues bien, si empezamos partida por partida, nos encontramos con el cambio presupuestario. Mantenimiento, aparcamiento playa, servicio de recogida de animales, Opengela, rehabilitación, vivienda puntal, señalización, vías públicas, conservación, vías públicas, instalación eléctricas, mobiliario público, transferencias, servicios del Chingudi, rehabilitación, tejado, biblioteca, bancos Baluarte de la Reina, actividades biblioteca, actividades deportivas y, como siempre, pues las actividades culturales del año que al principio no se calculan o no se calculan bien. Son de 360.000 euros. Como ya he dicho antes, habría que sumarle los 437.234 euros. Y también añadir a los 100.000 euros del presupuesto de principio de año 260.000 euros más. El convenio subía de 230.000, que también se incrementa, cuando normalmente siempre son las mismas cantidades, pero se hacen en 2. Otra partida que nos ha llamado la atención, porque hasta ahora con 18.000 ya se pagaba la mediación de alarde y resulta que ahora hay que aportar 50.000 euros más, que no sabemos para qué son. Bueno, que es para un proyecto, pero nada más. De todas estas partidas, pues suman 2 millones de euros. Y todo esto no quiero meter las partidas de inversión que están previstas para la mitad del año 2024, que ya veremos si se ejecutan. Ojalá que sí. Usted en aquella intervención de noviembre puso ciertos objetivos para el 2024. Opengela, aportación para iniciar viviendas públicas, complementar la red de Bidegorri,
iniciar los trabajos del Castillo San Telmo, explotación del Polideportivo Ondartza desde el Ayuntamiento, adjudicar la cafetería de Casino Sarra y de momento, a mitad de año, no vemos nada. Eso sí, teniendo el mayor presupuesto de la historia, 29 millones de euros, 15% más que en 2023. Usted dijo que levantó piedras para recoger fondos para completar esta cantidad de 29 millones de euros. Igual tenía que empezar usted a mover las piedras para complementar los proyectos. Usted también dijo que era un gran reto, y es así, ejecutar al 100%, y que un presupuesto es un instrumento de previsión, que quiere mencionar que la clave del presupuesto reside en la ejecución y de nada sirve la previsión que hacemos si no acertamos en la ejecución. Palabras suyas. Siempre hemos oído que la modificación de créditos de este ayuntamiento sean altos y en algunos casos, dicho por usted, eran del 50% o casi del 50% en anteriores legislaturas. Me parece bien las críticas cuando se hacen del asiento diferente al que está usted ahora mismo. Si se hacen críticas, llevar luego a cabo. Pues por la falta de previsión de gasto de su equipo de gobierno, ahora mismo queremos incrementar en otros 6 millones de euros, que en realidad son 10 millones de euros si comparamos con años anteriores, el presupuesto más alto de la historia de 29 millones de euros. No vemos partidas en las cuales se puedan proyectar casas en Damarri, que tantas veces se ha oído en esta sala. No vemos ninguna partida para hacer casas o pisos para personas mayores en el Solar de Muliate y otras tantas propuestas que no las encontramos un año después en Hondarribia. Que si comparamos con el 2023 a estas fechas, el presupuesto era de 37 millones de euros y un año más tarde 39 millones de euros. Pero aparte de salir en redes, la ciudad no sigue igual. Pues aparte de los problemas que teníamos antes, ahora hay que sumarle unas cuantas más. Polideportivo más caro, sin bar. Jardines, hay que verlos. Cuando vinisteis estaban en huelga, pero siguen en bastante mala calidad. Una ciudad más sucia y menos aparcamientos, etc., etc. Por lo que pido que hagamos una reflexión todos los grupos políticos que estamos en esta sala. Ahora bien, como somos un grupo que queremos a Hondarribia y una Hondarribia para todos sin excepciones, no podemos mirar atrás. Y nuestro voto será la abstención. Nos han gustado las aportaciones y la modificación de crédito, pero lo que no podemos estar de acuerdo es en la forma de negociar. Nos presentamos nuestra propuesta el 3 de mayo. Nos sentamos el 10 de mayo, viernes a las 4. Y después de 2 días hábiles, se nos convocó para la Batzorde de Ogasuna el 16 de mayo, por lo que no había margen de cambios ni de nada. Por lo tanto, nuestro voto, como ya acabo de decir, va a ser la abstención. Nos gusta el cambio presupuestario y me gustaría que esta reflexión la hiciéramos todos. Mi esker, DNI. Eskerrik asko, Alderdi Sozialistaren izenean. Sí. A ver, nosotros lo que vamos a insistir a continuación es que no nos gusta el procedimiento según el cual se negocian o se plantean la modificación de créditos. Nos parece que no es el adecuado, pero lo mismo que con los presupuestos, ¿no? En nuestra opinión, el Gobierno municipal debería adelantar su propuesta para que los grupos de la oposición la complementen con sus aportaciones. Y ahora pues está ocurriendo justo lo contrario. Lo primero, no sé, no me olvido qué hace esto. Sí. Vale. Como decía, los primeros en presentar el documento con todas las propuestas son los grupos de la oposición y lo tenemos que hacer de alguna manera a ciegas. Y después llega la propuesta del Gobierno municipal que, de alguna manera, como un rodillo compresor, nos deja completamente, en nuestra opinión, anulados, diciéndonos que muchas de nuestras propuestas ya están en su documento. En acto de buena fe, nosotros tenemos que pensar que hemos coincidido en el diagnóstico y porque queremos ser además positivos y porque ya antes a veces coincidíamos en el diagnóstico de lo que necesitaba este municipio,
pero bueno, tampoco sabemos hasta qué punto algunas de las propuestas sirven para completar el documento del equipo de gobierno. La forma de actuar no tenemos más que decir que no nos gusta, pero que no podemos decir nada porque, lógicamente, es legal. Pero ¿quién mejor que el actual equipo de gobierno, que también ha estado en la oposición, deberían entendernos cómo lo vivimos o cómo lo sentimos, ¿no? Ya nos quejamos sobre este proceder en los presupuestos y si sigue así, pues vamos a seguir, aunque no sirva de mucho, pues protestando y quejándonos. Por nuestra parte, somos partidarios de que el procedimiento que siempre hemos conocido, el que teníamos antes, sería el mejor, el más garantista, en la medida, como decimos, que la propuesta inicial entendemos que tiene que partir del equipo de gobierno porque es el que marca y establece la cantidad de gasto a realizar. Y además, los conceptos del equipo de gobierno y oposición se repiten en algunos casos y que tengamos ningún margen pues, de aportación, ¿no? Nosotros, desde el Partido Socialista, conocimos la propuesta del equipo de gobierno el mismo día y en el mismo momento en el que teníamos esa reunión y insistimos que no, quisiéramos poderlo saber antes para que nuestras propuestas vengan a completar, no a repetir otra vez lo mismo. Bueno, nosotros habíamos presentado un total de 32 propuestas con un valor de 2.451.000 euros. Hemos intentado hacer desde nuestras posibilidades un trabajo lo más completo posible. Como he dicho, en las propuestas formuladas por el equipo de gobierno nos encontramos con algunas que ya están recogidas por el Grupo Socialista, como es el caso del autobús urbano, aunque con partidas diferentes, y entendemos muy bien además las explicaciones. Y bueno, pues en lo que se refiere a la habilitación de una partida para las obras de las nuevas instalaciones de servicios sociales, esto pues también fue contemplado por el Grupo Socialista en los presupuestos anteriores. También recoge la propuesta del equipo de gobierno, como nosotros, la necesidad de adquirir un piso para casos de emergencia. Lo mismo se puede decir del acondicionamiento de la valla del Parvulario del Puntal. Además de otras propuestas también planteadas en el documento, hemos propuesto un estudio para mejorar la cobertura de la telefonía móvil. Coincidimos en varias intervenciones como la propuesta de un proyecto de parking, aunque con distintas propuestas sobre la ubicación, la puesta en marcha de un servicio de baño adaptado en la playa, la apertura de la cafetería del hogar del jubilado. También se ha solicitado la contratación de un técnico especializado en la gestión de subvenciones para otras administraciones y bueno, el equipo de gobierno ha visto la posibilidad de hacerlo a través de Vidasoa Activa. Hay una partida que no hemos llegado a entender el objetivo de la misma y son esos 50.000 euros dedicados al alarde. Se nos ha dicho bueno, pues que en parte podían estar ahí los viajes de la mediadora, pero ni todo nos parece que bueno, pues la cuantía es elevada. Entonces sí que pedimos en la comisión una explicación y bueno, pues no se concretó o nosotros no nos llevamos una idea clara de para qué estaban destinadas. De las propuestas planteadas por el Grupo Socialista y no aceptamos, pues ya las hemos ido mencionando anteriormente. Y bueno, pues seguimos todas estas propuestas que no han sido aceptadas, pues las vamos a seguir planteando en los presupuestos de 2025 porque de alguna manera tenemos la convicción de que van a contribuir a hacer que la ciudad sea más sostenible. No, por lo tanto, y en función de lo que acabo de explicar y incidiendo además otra vez más en que no nos gusta el procedimiento, nuestra posición va a ser la abstención. Consideramos que hay propuestas muy buenas, que todo lo propuesto por el equipo de gobierno es aceptable, pero consideramos que había propuestas rechazadas que hubieran contribuido también a mejorar la vida de los ciudadanos de Hondarribia. Ese es el eje principal de la actuación municipal del Grupo Socialista en este ayuntamiento, que es mejorar la vida de los ciudadanos. Eskerrik asko, Noemi. Bueno, hemen hitz egin dugun kreditu gehigarri hau 6 milioi euro terdiko kreditu gehigarri bat da. Eta herritarren beharrei erantzuteko ekarpenak dira guztiak. Udal osoaren kreditu gehigarri bat dira baldin eta bozketan onartuak izango badira. Behintzat. Nabarmentzekoa da alderdi ezberdinek proposatutakoen artean hainbat proiektu partekatzen direla. Arrantzale auzoko obra, gizarte zerbitzutakoa,
herri mailako garraio publikoa, hainbat kale hobetzeko proiektua, lehen aipatu den bezala Pasaiak kalekoa, aparkaleku beharrei erantzuteko azterketak, baino egokituko zerbitzua martxan jartzea, eta bar, zuek ere aipatu dituzuten bezala. Eta proposatzen diren beste hainbat jada aurrekontuan jasota daude ere, eta lantzen ari garaia. Etxe bizitzen inguruko azterketa, turismoaren inguruko azterketa, Santelmoremuko induzketak, Laboaizetako argiteria, Bonodendarena, Kasino Zarreko kafetegi zerbitzua izateko idazketa prozesuan gaudeia, Udalua txapa martxan dago ja, dirulaguntzak kudeatzeko teknikariarena ere prozedura martxan dago, eta bar. Beraz, gaur proposatu den aurrekontu aldaketak udal gobernu taldea jakinarazi duen legealdi programari barkatu erantzuten dio. Eta pozgarria iruditzen zaigu jakitea proiektu amankomunak baditugula udal talde ezberdinok. Hasieran aipatu dut, udalean gauden ordezkariok egineko lana eskertzen dudala. Izan ere, bakoitzak eginiko proposamenak ikusirik, ez legoke eztabaida handi egitan sartzeko arrazoirik. Orain, entzundako balorazio batzuk, nire ustez nekez ulertu daitezke ikusita hainbeste proiektutan adostasunak baditugula. Eta nik uste dut herritarrek adostasunak eskertzen dituztela desadostasunak baino gehiago. Eta prozedura izatea eztabaidagune nagusia, aurkezten diren proiektuak egokiak badira, zergaitik hainbeste gatazka prozeduran. Lehendik ezarria zegoen prozedura etzen balekoa. Abotsan hitzek bezala Alderdi Sozialistak eta EH Bilduk ere kritikatzen zuten udal gobernuaren prozedura bai aurrekontu eta kreditu aldaketetan. Prozedura aldatu da eta orain ere baten batek ez du gustokoa. Aintzinagokoa nahiago da edo kritikatzea da helburua. Rodilloarena hemen entzun da behin baino gehiagotan. Eta orain egiten den prozedurak azkenean jasotzen duena da ekarpen zabala guk badakigu eta ezarri dugu legealdi programa bat. Eta legealdi programa horren baitan lantzen ari gera proiektuak eta horretarako osatzen ditugu aurrekontuak. Ez dut uste inori harrituko dionik hemen egin diren ekarpenak. Edo bakarren bat agian bai, baina denak daude lerrokatuta legealdi programa batekin. Eta besteen ekarpena jasotzen dira eta txertatuta daude ulertzen dugu gaur hemen bozkatzera goazen proposamenean. Guztion artean egindako kreditu gehigarri bat da, edo aurrekontua azaroan onartu zen ura. Guztion artean, talde guztiok ordezkatuak sentitzeko moduko proposamena dela iruditzen zaigu. Nik ere esan ezake prozedura aldetik aurkeztu diren hainbat proposamen jada aurrekontuan sartuta daudela adibidez, azaroko aurrekontuan sartuta zeudela eta onartuta zeudela eta berriro proposatzen direla. Edo egiten diren kopuru proposamenak ez direla egikatitzearen errealitatearekin egingarriak, lehen aipatu da, urteko gastua proiektu osoarenarekin alderatuta, egingarria dena da urtero gastatu daitekeena, eta horregatik urtean hitzeko inbertsioak egiten dira, eta horrela jaso beharra dago aurrekontuetan, edo beste hainbat gai. Baina nahiago ditut Ezkerroneko hitzak izan. Bai agotxan hitz EAJ, Alderdi Sozialista eta EH Bilduri eskerrak eman nahi dizkiet egineko lanagatik eta egineko proposamenengatik. Eta politikaren testu inguru honetan bakoitzak atera daitzala bere ondorioak, ni behintzat pozik nago egindako prozedurarekin, egindako lanketarekin, agian ohitu beharko gara, baina uste dut horrela askoz ere hobe erantzuten diola herri proiektu batzuei herritar ordezkario garen aldetik partekatzen ditugunean eta denon artean proposatzen ditugunean. Beraz, mila esker guztioi. Ongi behaderitzozue, bozketara pasako gara, diktaminatutako
8/2024 zenbakiko aurrekontu aldaketa kreditu gehigarri bidez onartzeko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak eta abstentzioak, gehiengoz onartuta beraz. Hurrengo puntua, hiri eta lurralde antolaketa batzordetik dator. Laugarren puntua, Kai Berria 78 HE-ren sareen biltegiko pabiloiaren xehetasun azterketa behin betiko onartzeko proposamenari dagokiona eta ez ditxuri emango diotitza. Mila esker Igor, arratsalde on guztioi. Igorrek esaten zuen bezala, gaur aurkezten den xehetasun azterlan honen xedea da kofradiak duen arazo bati soluzio ematea. Izan ere, Kai Berrian sareentzako biltegi bezala erabiltzen den eraikina zaharkituta geratu da, espazioa txikia dute, eta beraien funtziotan gatazka handiak sortzen dizkie. Eta beraz, proposatzen dutena da, oraingo eraikina dagoen lekuan, eraikin berri bat egitea, oinplan zabalagoa duena. Hau dela eta pixka bat kokatzeko, esan nahiko nuke, Kai Berriko eremu hori ordenatzen duen plan berezi bat dagoela, 98. urtean onartutakoa, eta plan berezi horren arabera, naiz eta aurkezten duten proiektuak ez duen eraikigarritasuna handitzen, de hecho, zertxo bait jaisten duen, oinplano zabalagoa edukitzerakoan, behartuta daude xehetasun azterketa hau aurkeztera. Gainera, esan beharra dago ere, ez dela lehenengo aldia, kofradiak arazoak dituela sareen bai konpontze eta biltegiratzearekin, eta 2017an ere beste azterlan bat aurkeztu zutela, eta orduan egin zutela bigarren eraikin bat, eta lehenengo eraikinetik sare konpontze funtzio hori bigarrenera pasa zuten, pentsatuaz lehendik zegoenean biltegira bideratzearekin nahikoa izango zutela, baina ez da horrela izan. Izan ere, azkeneko urteetan, sareak asko handitu dira, 10 tonako sare eta hitz egiten ari gara, eta duten eraikina, ez zaila balio. Hau horrela, kofradiak bere burua behartuta ikusi du, Pasaiako beste biltegi bat alokatzera, eta gainera saren garraioa bera ere, arazo bat da, ezin dute errepidez egin, eta barkuan eramaten dituzte, honek eragiten dituen, bai diru galera eta gestio arazo guztiekin, ezta? Beraz, hau honela, beraiek planteatzen dutena da, oraingo eraikinak 2 solairu ditu, eta beraz izango zen hori dagoen lekuan, berri bat egin, esaten dudan bezala, oinplano zabalagoa, baina solairu bakarrekoa, eta hor bai moldatu ja sareak bertan biltegiratzeko, eta kudeak eta arazo guzti horiek bertan konpontzeko. Beraz, egia da, arazo nahiko kafkiano baten aurrean aurkitzen direla, eta horrekin jabetuta prozeduran gainean ibili gara, eta, zuek ikus dezazuen 2022 abenduan hasi zen prozedura, proiektua sartu zuten, eta hasierako onarpena dekretuz eman genion azaroan. Egia da, hasierako onarpen hori beste sektorialetara, hau da, beste administrazio batzutara bidali behar dela, hor ez dago gure esku, sektorial horiek noiz erantzuten duten, baina, egia da ere, desente ibili direla, eta haiek egindako ekarpen guztiak jasota, pasaden astean, sartu dute proiektu berria ja, haiek egindako, sektorialek egindako proposamen guztiekin, eta batzordera eraman genuen udal arkitektu Andrearen aldeko txostenarekin, eta gaur udal batzara dakargu onartzera. Beraz, azte 10 eguneko buelta honetan bidea eman diogu. Uste dut, batzordean ala gertatu zen, alderdi guztien aldeko bozka jasoko duela, izan ere, nik uste dut denok jabetuta gaudela, beharra benetakoa dela, eta horixe, mila esker. Eskerrik asko ez ditut taldeek zerbait esatekorik. Josu? Bai, ezan bakarrikan, hau proiektua oso proiektu interesgarria da, ez da berria, zaharra da. Lehenbiziko lanak egin ziren sare konpontzeko edifizio hori zala eta ez zala, orain dela 6 urte, 5 urte. Oso garrantzitsua izan zen hura, porque azken finean
emakumearen lanak, han zeuden benta inguruan, bere hotzakin, situazio nahiko penagarrekin. Sare konpontzeko edifiziointzanean, ikuste zen baita ere, bigarrengo objektibo izango litzatekela, sare konpontzeko edifizio hau. Arrazoia izan ditu, porque azken finean sarea hunditu egin dira, eta sareak, pasaira jute ziren, kamioa eramaten duten, barkoz jun, etorri, eta neketzu itezan arrantzalentzako. Guko alde hortatik beti izan dugu, gure nahia gauzak arrantzalen inguru munduan errasteko gauzak, eta nik usten dugu proiektu hau beharrezko dela. Nik usten dut lehenagotik posibili izan balen hobe, baina, jake hogein dauden, zuzentzen dugu. Edifizioa egia da, zaukan problemak sareakin, sareak humedade handiakin, bere garaian edifizioa bintzan emakumeak konpontzeko sareak, baina hor problema zeuden, berotasuna zeola, eta guk usten dugu oso elementu importantea dela sarea hori saia hau egitea. Eta gure boto aldeko izango da. Eskerrik asko. Bai gogoratu, lan hauek irauten duten bitartean, herritarrek ere bereziki hasierako tartean, sufrikutuko ditugula kamioien joan etorriak eta molestoa obra asko izaten diren bezala trabak eragingo dituela eta pazientzi pixkat eskatuko dugu, baina bakoitzaren iritzia jakiteko ongi badiritzozue laugarren puntu honen bozketara eramango dugu. Aldeko bozkak. Aho batez onartua beraz, eta nortasuna sendotzeko batzordetik bosgarren puntua dakarkigu Hondarribiko udalean euskararen erabilera normalizatzeko 2023-2027 plan estrategikoa onartzeko proposamena, eta Garoari emango diotitza. Eskerrik asko, Igor. Bai, esan dezun bezala, gaur ekartzen duguna da udalarekin lotutako euskararen erabilera normalizatzeko plana. Udalaren plan estrategikoa da. Martxoan ekarri genuen herri mailan euskara sustatzeko plan estrategikoa, eta gaur ekartzen duguna da udalari begira. Zazpigarrena da, azken finean bide bat egin delako, eta orain artean egin dena horreri gehitzera dator. Komentatu nahi dudana da, gaur ekartzen duguna, nortasuna batzordean zinegotzi guztiei eskaini zitzaiela aukera lehenengo eskutikan informazioa jasotzeko, langileekin ere kontrastatu degula eta bere berri eman zaiela, maiatzaren 9. Aipatzeko eta esan dudan bezala 7. plana da, ordan lan handia eginda udala euskalduntzeko azken urte guzti hauetan, eta horren ondorioz, momentu honetan, 10 langileetatik 9 gai dira bere zerbitzua, bere euskaraz emateko, ahozkoaz ari naiz bereziki. Eta 10-etik 8 jaisten gara idatzizkoaz ari garenean. Baina plan honekin eman nahi duguna da, beste salto bat, azkenean euskara ere lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza izateko. Euskara presentzia gehiago izateko udalaren barruan. Eta iruditzen zait garrantzitsua azaltzea zergaitik, zergaitikan urrats hau. Alde batetik da, Eusko Jaurlaritzak eskatzen digu aldiro egin behar degula, eta dekretu berriare badaukagu, egin behar dugula 5 urteko plana nola egiten dugun euskararen presentzia handiagotu gure udaletan. Ordan, Hondarribiko udala ere horreri erantzun behar dio. Badago beste puntu bat oso garrantzitsua, eta da SIADEKorekin eginda lanketa hau, eta 2023koa bukatu zutenean diagnostiko bat esan ziguten zein den Hondarribiko udalaren errealitatea. Eta gaur ekarri nahi ditut 3 datu pixka bat ulertzeko. Eta lehenengoa zer da, lan bileretan euskara erabiltzen da 67%. Harremanet informaletan langileen artean jaisten da eta 64%koa da. Baina aldiz, beste erakunde publikoekin udal langileak hitz egiten dutenean, portzentai hori igotzen da 68%. Hau da,
udal mailan egiten den euskara maila handiagotzen da beste udal batekin, aldundiarekin edo harremanetan gaudenean. Horrek erakusten diguna da gaitasuna benetan badagola euskeraz gehiago egiteko. Eta hirugarren arrazoia da, UEMako kide egin garela. Bai, jarri nahi dudana da mai gainean, eta azaldu genuen bezala, UEMA bereziki sortu zen udalerri euskaldunak, beraien komunitatea da, gu parte horren gara, eta lehentasuna da euskaraz aritzea. Baina gu ez gaude errealitate horretan. Gure errealitatea badago elebitasuna ere nagusi daukagula eta erderaren nagusi dela. Orduan, plan honetan jasotzen dena da, euskarari lehentasuna bai, baina elebitasuna ere baita ere, zergaitik azken finean behar degulako euskaraz ez dakiten udal langile hoien eskubideak bermatu eta baita ere udal zinegotziena. Beraz, UEMako kide bagara, norabide horretan nahi dugu, baina badakigu nondikan abiatzen garen. Eta nola mundu honetan dena kuantifikatu eta neurtu egin behar den, euskara plan hau Eusko Jaurlaritzak ere kuantifikatu egiten du eta egoera bakoitzari zenbaki bat jartzen dio. Eta orduan, zenbaki horren baitan, baldin bagoaz, 1000 puntutako eskala batean, orain artean Hondarbiko udalak zaukan puntuaketa bat zen, 578koa. Esan dezakegu, 5,7 puntu bat 10ko eskalan. Eta plan honekin, egin nahi dugun saltori, jauzi hori, handia da, 814 puntutara iritsi nahi dugulako. Hori da, jartzen garen helburua badakigu, topatuko gara zaitasunekin, egin beharrekin, baina ikusten duguna da aurrera jotzeko, pixka bat aurrerare markatu behar dela, eta bereziki langilei esaten genuen bezala, hemen dena ez da papera bakarrik jasotzea baizik, eta nahi duguna da hori egiterakoan posible izatea, eta ordan nola egiten dugu hori posible. Aurrikusi dira bereziki hiru ardatz, 3 palanka, esateko, lehenengo da lidergoa. Azken finean, udal arduradun politikoen aldetik, zerbitzu buruen aldetik, udal langilegoak bere egitea euskararen presentzia areagotzea udal mailan. Bigarrena, eta oso garrantzitsua ere da, jarraipen batzorde bat egongo dena. Azken finean, plan honetan jasotzen den hori, aztertuko dugu, jarraipen batzorde horrekin, eta esandakoa bereziki da, ze zailtasunekin topatzen gara, zer egin beharko genuke, eta horretan UEMak lagunduko digu, asko ze beraien lana arloa da, eta horrela jakingo dugu beste herritan nola egiten duten, eta prozesua errexagoa izateko. Eta gero, egia da, plan honetan, plan estrategikoa dago, baina plan honetan jasotzen dira ere hizkuntza irizpideak. Nola egingo dugun, azken finean, 2 hizkuntza ofiziala dauzkagu, eta ordan jasotzen dena da, 20 egoeretan nola jardungo dugun bakoitzean. Zerrenda luzea da, baina diagnostikoa oso ona egina dagoenez, aurreko urtetakoa identifikatu dira 20 horietatikan 5 arlo non hor eragiten, hor lana egiten, lehen esan dako, puntuaketa horiek lortzeko aukera gehiago ditugun. Ta zeintzu diran, 5 puntu horiek, alde batetik handa, herritarrekiko harrera postuetan, hor, areagotzea, euskeraz egiten dena, bereziki euskeraz hitz egiten duen herritar horreri, euskeraz erantzutea. Ze momentu honetan, hori ez dago ziurtatuta. Bigarrena da, agerraldi instituzionala udalak egiten duen, pentsatu egin behar dugula, ze hizkuntzatan egingo dugun, nola egingo dugun, itzulpen zerbitzua behar dugun, nola, ze azken finean, denak nahi dugu eroso egotea, baina euskarak ere bere presentzia egotea, ze bestela inertziaz, azkenean dena gaztelerara joaten delako, horrein zainketa egitearena. Udalari begira, udal langileak, portzentai oso handian badaukate gaitasuna euskaraz ere sortzeko beraien dokumentazioa. Orduan, hortan nahi dena da euskaraz sortzera animatu. Gero, nahi deguna da udalbarneko idatzizko lan hizkuntza ere euskara izatea. Udalagiria, dokumentazioa, hor euskaraz sortzea, espedientearen lehenengo sorrera horretan, eta 5. izango zen, bereziki harreman informal horietan, ez dena bilera, baizik eta pasillokoa edo hau edo astelenean kontatzen duguna, asteburua ze moduz juntzaigun, hor ere aukeran euskerak ere presentzia gehiago izatea. Orduan,
Hau da, udalaren plan estrategikoa, 23-tik 27-ra aurrikusten dena, bide bat markatzen diguna, eta bereziki da, jarraipena egingo dioguna, trabak eta zailtasunak zeintzu dian identifikatzeko eta denon artean beraiei aurre egiteko. Eta hau da gaur Euskara Sailetik ekartzen duguna. Eskerrik asko, udaltaldeek aipamenik egiteko asmorik, bai, EAJ-aren txanda. Mi esker, garoa. Gure aldetikan erabat ados, da jarraipen bat. Osea, 7. plana aipatu duzun moduan, legeak hori. Hau nahi du esan, euskera zibiltzen garen denok lan hezkuntza moduan, ne ustez, harremanetan ere bai, nahiko portzentai alda hilo. Baina ez dugu ahaztu behar, hizkuntza eskubideak bermatu behar diela. Bermatzen ditu baitare, lan honek, baina ez ahaztu hori, zen badaude herritar batzuk, zoritxarrez, agian euskaraz ez dakitela, eta nahiko nuke, ez izatea lehen hitza bai euskaraz izan dadin, baina hizkuntza eskubideak bermatu beharko ditula. Baina besterik ez, bestela ondo ikusten dugu lan guztia egin. Eskerrik asko, Alderdi Sozialista. Sí. Bueno, pues bien. Tal y como yo ya mencioné en la comisión correspondiente en la que se abordó este tema, desde el Partido Socialista no podemos estar de acuerdo con algunas de las propuestas recogidas en el apartado de criterios de este plan. Insisto, en el apartado de criterios y algunas de las propuestas. Bueno, puede ser porque los criterios están redactados en función de las recomendaciones de UEMA. Nosotros no votamos a favor de UEMA, pero puede ser por otros temas. Y voy a concretar. Y el tema es el siguiente. En el texto en el que se redactan los criterios se repite una y otra vez que las publicaciones, los informes, los calendarios, los anuncios, las nóminas, los convenios, los avisos pueden ir redactados en euskera o en euskera y castellano. Es todavía libre a que solo se redacten en euskera. Nuestra propuesta es que la redacción de los diferentes apartados de estos criterios se siga lo siguiente, en euskera y castellano, priorizando el euskera. No la anterior frase, no en euskera o en euskera y castellano, en euskera y castellano, priorizando el euskera. El motivo es que nos parece que con la redacción que se propone desde UEMA y se recogen estos criterios, nos encontramos con un texto nada garantista de los derechos lingüísticos de los ciudadanos y trabajadores municipales que no entiendan bien el euskera. Desde el Partido Socialista apostamos porque se priorice el euskera, que la atención al público se haga inicialmente en euskera y se pase al castellano si luego la persona no lo entiende, que la página web municipal se abra de inicio en euskera y luego si alguien no lo entiende, pues le dé clic y pase al castellano. Que se priorice el euskera en todas las publicaciones, poniendo primero el texto en euskera y después en castellano, o en negrita en euskera y lo siguiente en castellano, y así un largo etcétera de medidas que se recogen en los criterios y que vemos además con muy buenos ojos. Pero no podemos pasar por esa redacción que he mencionado, toda esa comunicación redactada en euskera o en euskera y castellano. No es garantista. Y además es que estamos dando cobertura a quien en un momento dado decida, porque sus convicciones son esas, o es más papista que el Papa, que solo se va a utilizar el euskera. Insistimos, la redacción tiene que ser la siguiente, en euskera y castellano, priorizando el euskera. El objetivo de la normalización sería crear las condiciones que permitan llegar a la igualdad plena de las dos lenguas en cuanto a los derechos de los ciudadanos y las ciudadanas. Igualdad plena que en el momento actual y con la aprobación de estos criterios, redactados tal y como están, no lo es en la práctica en este ayuntamiento, pues la redacción no es garantista de los derechos lingüísticos. Está abierta a lo que cada cual quiera decidir o interpretar y puede ir en detrimento del derecho de la información de los ciudadanos. No estamos en contra del plan, sí de la redacción de los criterios. Eskerrik asko, Noemi. Zuzenketatxo bat bakarrik idazketa hau Siadekok egindakoa da,
plangintza hau SIADECok egindakoa da Garoak lehen aipatu duen bezala, eta ez UEMA soilik izan da aholkularitzan lagundu duen eragile bat, baino SIADECoren bitartez landutako plan estrategiko bat dela gogoratu nahi dut. Eta ongi badirotzuzue, 5. puntu honen bozketara pasako gara, Hondarribiko udalean euskararen erabilera normalizatzeko 2023-27 plan estrategikoa onartzeko proposamenaren aldeko bozkak. Pone, los criterios lingüísticos elaborados por UEMA para los ayuntamientos han sido tenidos en cuenta para definir los nuevos criterios lingüísticos del Ayuntamiento de Hondarribia. Aunque lo haya redactado SIADECO, los criterios lingüísticos son los de UEMA, o así lo entiendo yo. Bai, aholkulari bezala eragile bat kontutan hartu da UEMA, baina dokumentuaren idazketa, pentsatzen dut lehen aditzera eman, edo horrela ulertu nik behintzat, UEMak idatzitako dokumentua dela, zuzenketa bezala SIADECok idatzitako dokumentua dela, eta UEMA izan dela aholkulari bat ibilbide honetan. Soilik argitzeko, zeren uste dut argiketa hori ere importantea dela. Beraz, argiketa hauek eginda, bozkatzera pasako gera, plan estrategikoaren udalean euskararen erabilera normalizatzeko 2023-27 plan estrategikoa onartzeko aldeko bozkak, kontrakoak, gehiengoz onartua beraz. Eta pasako gera, gobernu organoen kontrolari dagokion 6. puntura, 2024ko 1273 zenbakitik 1527 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokionean, norbaitek galderarik badu? Bai, arratsaldeon guztioi. Galdera bat daukagu 1355 dekretuaren inguruan. Ez daki jakingo duzuen buruz, uste dute bozeramaile bileran aurreratu zela galdetuko genuela honen inguruan, hau da asfaltatze lanak egin direla amuten, bilateria ondoan, galdera erraxa da, ea lanak bukatuta dauden, ala ez. Bai, bai, eskerrak aurreratu zuela, bestela, igual ez nizuke erantzun goren, baina bai. Erantzuna da ez, lanak ez daude bukatuta, izan ere, oraintxe bertan, egia da, asfaltadoa egina dago, baina falta da konektatzea kostakaletik datozen txirrinda horiek Bidegorrira. Eta gainera bilateria orain ere obretan ari direnez hor garaje sarrera berri bat agertuko da, orduan Bidegorria bera ere modifikatu egingo denez, itxingo dugu, de hecho orain hasiko dira ja espaloiaren obra horrekin, orduan hori egitekoan konektatuko da, eta orduan bai, bukatuta egongo da. Osondo, gogoan duzue mugikortasun mailan horren inguruan ari zenuten, bai ez lasai. Gogoan duzue mugikortasun mailan landu genuela bukaera hori, eta, eskerrik asko, osondo. Zuri. Beste dekreturik zerbait argitzeko? Pasako gera 7. puntura berez erregu eta galderei dagokienean, Alderdi Sozialistatik idatzizko galdera pasa ziguten, zuei proposatuko dizuet lehenengo galdera hori egitea. Esta, yo que la pasamos, y las preguntas es lo siguiente. Es en torno al edificio de los servicios sociales, que está ahí que está el tema del proyecto, hubo hubo una redacción de proyecto, intentos de proyecto. Entonces lo que se pregunta es que si están consensuados las distribuciones de los espacios del local en el Departamento de Servicios Sociales y si se tiene presente la distribución con los nuevos servicios en base a la cartera de servicios. Es decir, hace poco he visto que el Ayuntamiento hay una licitación, hay un pliego sobre el tema de un gabinete de psicólogos. Es decir, que se va a establecer
un acuerdo, una licitación de un pliego para contratar a un psicólogo y medio y luego 2 laguntzailes o personas que de alguna forma acompañen. Y luego también hay un proyecto que es el proyecto Zabalduz, que es un proyecto cooperativo, que está ahí, que está el proyecto Zabalduz, que también de alguna forma son 2 cuestiones que van a ser elementos que van a incorporarse a los servicios sociales. Yo la pregunta que hago es, la cuestión es que si de alguna forma se tiene en cuenta esta ampliación de los proyectos para el proyecto que de alguna forma se establece, porque en su día había, yo cuando pregunto de consensuado, porque he preguntado y me han dicho que, bueno, que todavía no está el tema acordado con todo el mundo, me refiero con los servicios sociales, porque se iba a destinar 1/3 del edificio a otros temas que no fueran de los servicios sociales, que de alguna forma entraban ahí. Es decir, yo la pregunta que hago es primero, si están consensuados y segunda, si de alguna forma se contemplan estos nuevos servicios que se van a plantear, si se contemplan en esos espacios que de alguna forma van a conformar. Y lo digo muy claro, porque yo creo que es mejor, si de alguna forma tenemos que hacer una cosa bien hecha, como son los servicios sociales, que además son el elemento fundamental y en el cual hay una serie de proyectos interesantes, sobre todo el tema de la gente, lo que es la parte de los psicólogos, de coger todo, y además que habla, incluso en el contrato se habla de un espacio para ellos. Y luego está el tema de Zabalduz, para gente de la tercera edad, que también de alguna forma habrá que contabilizar o compatibilizar, aunque sea una empresa externa en este caso, o una ONG externa, que es el caso de Zabalduz, una ONG, sí, de alguna forma requieren sitios, en el sentido de que, bueno, yo lo que creo es que una vez que hagamos una cosa, pues de alguna forma sí se contempla. Y a ver cómo está el tema ese. Alkateari ondo iritzen bazaizu, nik egingo dut, eta gero Josuri ere pasako diotitza, bale? Bale, orduan, nik hirigintza sailetik esango dizut, gu sartu ginenetik bilera egin zela gizarte zerbitzutako teknikariarekin, gazteriakoarekin orduan ez, justu jubilatu berria zegoen, proiektua idazten ari ziren arkitektu taldearekin eta hirigintzako teknikariekin. Beraz, proiektu basikoaren gainean, diseinuaren gainean, juntziran hausnarketak egiten eta hainbat aldaketa jasotzen. Jakin badakit ere, lehendik olako bilera komun batez, baino idazketan ari ziren arkitektu taldeak gizarte zerbitzutako eta gazteriko teknikariekin ere bilduta izan zirela eta jaso zituztela haien beharrak. Baino, esatizut, gu gaudenetikan bilera mankomuna egin da, eta beraz, esekuzio proiektuan, bilera hortatik ateratako hainbat moldaketa jaso dira. Gainontzekoa, Josuri utziko diot. Kaixo, Josu, eskerrik asko. Nik ere oso argi esaten dizut, baietz, elkartu garela gu gaudenetik eta ez ditzuk oso ongi esan duen moduan, bertako teknikarikin. Eta argi esaten dizut ere, ez bakarrik teknikari, zerin uste dut oso garrantzitsua dela, askotan barkatu langile eta zahazten gera, eta hemen bilera bat edukinun bai arduradun eta gizarte langile guztiekin, eta etorkizunean batzuen lantoki eremore izango zenez, oso egoki ikusten nuen beraiekin ere hori partekatzea, ez zaitelako bat ere ondo iruditzen arduradunak lekua zein den jakitea, baino bertan lan egingo dutenak ez. Orduan guztiekin nik behintzat planoak eduki nitunetik lehenengo egunetikan beraiekin bildu nintzen eta partekatu nuen. Gero aipatu duzu bi gauza, bat da gizarte zerbitzuen legeak exigitzen diguen zerbitzu bat orain kontrataziora atera dena, behin baino gehiagotan areto honetan hitz egin dut honen inguruan, eta da babesgabetasun egoeran dauden adin txikikoei arreta psikosozial bat emateko, orain puntalean daukagun eraikin txiki batera joateko asmoa daukagu, ez daukagulako beste espaziorik, bertan hirigintzakoak egon ziren espazioa eta zari naiz, eta gero kontuan hartu da ere bai, eta hau ez ditzuk aipatu duen azken lantalde bilera horretan, proiektu hau buruan genuenez ere aurreikusten da, behin muliateko obra bukatzen denean,
zerbitzu hau, karterak exigitzen dugun zerbitzu hau, bertara ere joatea. Azkenik aipatu duzu Zabalduz kooperatiba bat da, argitzeko esaten dizut, eta batzordean ere, izan genuen batzorde informatiboan, aipatu nun Zabalduzetik etorreko diren teknikariak ez direla betirako hemen egongo baizik, eta aurreikusten da 2 urtez pasako dutela Hondarribin gero helburua baita herria eragitea eta herria izatea Zabalduzekoek erakutsiko diguten lan hau egingo dugunak. Orduan, ez dakit noiz bukatuko dien zehazki muliateko obrak, baino espero dugu 2 urte baino lehenago bukatzea, baino Zabalduzekoen helburua ez da hor gelditzea, baizik eta herria eragitea. Eskerrik asko. Beste galderarik edo idatzizkoa bakarra jaso dugu. Bota? Kaixo, Kaixo. arratsaldean gu. Ai, barkatu. Improvisazioa daukagu, eta ezin badira gaur erantzun, hurrengo plenorako uzten ditugu, baina bai, hainbat gai ekarri nahi genituela gaurkoan. Lehenengoa, Hondarribian jazz jaialdiaren inguruan da, joan den urteko uztailean, bigarren edizioa ospatu zen, uste dugu bigarren edizioa izateko arrakastatxoa izan zela, publikoan sentsazio onak utzi zituen, eta 4 egunean zehar herrian barrena hainbat jarduera izan genituen, musika proposamen oso ezberdinekin disfrutatu ahal izateko. Jaialdi oparoa zen, baina era berean tamaina aldetik jasangarria, formatu txikikoa eta hainbat kaleetan zehar ospatzen ziren kontzertuak. Badakigu faktore honek garrantzia handia daukala, gaur egun ere, eta itxasetxeko saio eta ez gain, kontzertu eta estenatoki txikiz josi zituen herriko kaleak. Joan den urteko edizioaren balantzea ona izan zela ikusi genuen, eta harriduraz ikusiko genuke beste ezer ez dagoen bitartean, behintzat, jaialdi honi ez jarraipenik ematea. Are gehiago, kontutan izan da, aurreko udal gobernuarekin martxan jarritako beste egitasmo batzuk, jarraitzeko aukera izan dutela, adibidez fenomena, eta mua jaialdiak ere, atzo oso berri on bat eman ziguna. Beraz, maiatzaren bukaeran gauden honetan, eta momentu zonen berririk ez dugunez, gure galdera da, aurten Hondarribian jazz jaialdiaren 3. ediziorik izango da, edo antzeko zerbait planteatzen da tarte hori betetzeko. Improvisatuz, zuk esan duzun bezala, aurrez eukiko bagenu erantzun zehatzago bat emateko aukera eukiko genuke. Aipatu duzu Hondarribian jazzen balorazioa baikorra zela, segurazki jendearen balorazioan oinarritzen baldin bagara orain udal prozeduren balorazioa baikorra denik esatea uste dut ez zuek eta ez guk ezin dugula esan balorazioa baikorra zenik, izan ere jasotzen baitugu eta urteko likidazio txostenetan eta kontu txostenetan eta behin eta berriro bigarrenean atera zen, baina lehenengoan ere atera zen kontratu txiki errepikakorren bitartez ezin direla horrelako jaialdiak antolatu. Beraz, aurten ez da 3. Hondarribian jazz saiorik antolatuko, baina bai antolatuko da asteburu horretan eta horretan lanean gaude hainbat kontzertu egikaritzeko lanketa bat. Eskerrik asko. Beste galdera bat. Su tranquilo casco viejo, en el que antes tan solo había tabernas y cofradías, ahora se ha convertido en una atestada calle comercial repleta de tiendas de souvenirs, menús en inglés y con cafeterías de inspiración neoyorquina. Podría parecer que hablamos de Salou o de Magaluf, pero hace unos días pudimos leer y escuchar una entrevista a un miembro de este gobierno municipal hablando sobre el turismo en Hondarribia, en un contexto del impacto del turismo en el Estado español, donde suelen destacar negativamente los modelos de Magaluf o Salou, por poner 2 ejemplos. Este equipo de gobierno ha contribuido con su participación en el reportaje del canal
La sexta, a situar Hondarribia en ese espacio. Hondarribia en el mismo saco que Magaluf. Nuestra primera pregunta es si el Gobierno municipal está de acuerdo con la imagen que han tratado de vender de Hondarribia en ese reportaje y qué pretende conseguir con ese posicionamiento. Y la segunda pregunta se centra más en el comercio. Y es que el sector comercial de Hondarribia lleva años trabajando, con el apoyo del Ayuntamiento también, para posicionarse como una localidad con un sector comercial de calidad, con boutiques exclusivas, entendiendo la exclusividad en este caso como algo característico, propio y con personalidad. ¿Qué puede aportar al sector comercial que se traslade a nivel del Estado español la imagen de que Hondarribia se ha convertido en una atestada calle comercial repleta de tiendas de souvenirs? ¿El comercio de Hondarribia está de acuerdo con que se traslade esta imagen del sector? Eskerrik asko. Bueno, elkarrizketa bat La Sexta katean ateratzen denean, ez da gobernu talde honetatik estatu espainoleko testu ingurua irakurketa egiten duen balorazio bat egiten, baizik galdetegi bat egiten da komunikabide batetik eta erantzuten da udal ikuspegi batetik, kasu horretan La Sextan gertatu zen udal ikuspegi batetik egin zen galdetegi baten erantzuna. Turismoari dagokionean, bai, aipatuko dut, noski gobernu talde honetan kezka badagoela. Kezka badagoela bizitzen ari geren turismo etorrera masiboarekin, ereduarekin berarekin ere, eta horregatik, lehen aipatu dugu aurrekontuetan jasota dagoela, turismoaren inguruko azterketa bat egiteko, bidasoa bizirikekin egiten ari garen lanketa, foru aldundiarekin berarekin egiten ari garen lanketa ere, eta partekatzen da nolabait deialdi masiboak egitea baino, askoz ere egokiago iruditzen zaigula erakundeetatik nola gustatuko litzaigukeen jendea etortzea transmititu beharra daukagula. Ezin duela bilakatu Hondarribiak Donostin ezin dutelako fritur bezalako bisitagidatuetan ibili etortzea Hondarribira Donostiako turismo sektoreko fritur horiek guztiak autobusetan Hondarribira. Eta ezin duela izan Hondarribiko natur eremuak kaletaraino lau bezalako ibilgailuekin jetxe eta asteburua pasatzeko ereduko turismoa. Hau da, ulertzen dugu turismoari ez diogula barrerarik jarri nahi, ulertzen dugu Hondarribitarrok gure herrian, gure kaleetan bizi nahi dugula, baina horregatik jakinarazi behar dugula eta horretarako gaude erakundeak deialdi zabal eta masiboak egin beharrean zein modutan nahi dugun jendea gure herria bisitatzea. Eta hori da lantzen ari geren helburua eta hori da egiten ditugun adierazpenen lanketen funts nagusia. Zuere gogoz geratzen zera, Bai, gaina, eske bere galderak bi ikuspuntu zituen, bigarrena komertzioaren inguruan galdera zijoan, eta, hombre, evidentemente, zure hausnarketa konpartitzen dut, Hondarribiko komertzioa ez dela souvenir komertzio bat, oso komertzio ehun sendoa daukagu, baina bai, esan beharrean gaude, topatu genuen komertziorako dinamizazio planarekin nahiko izututa gelditu ginela, izan ere oso zentratuta zegoen turismoan, zentratuta zegoen turismoan, ez zuen inolako atentziorik jartzen bertakoaren sarean eta herritarrei begiratutako komertzio horretan, eta beraz azterketa edo plan berri bat egiteko lanetan gaude, asko zer ikuspegi sozialagoarekin eta inkluso antropologikoarekin, galtzen ari garen, ez dakit nola esan, betiko komertzio hori babesteko ere bai, hortarako ordenantzak aldatu beharko ditugu, hortarako auzo bihotzen tresna martxan jarri dugu, eta gainera posten hau hola spoiler txiki bat egitea, eta orain datorren astean aterako den Hondarribia aldizkarian merkatariei zutabe berri bat eman diegu, Atxamartan azoka izena duena, eta bertan hilabetero ahotsa emango diegu, guk ere haiek ezagutzeko eta gure arteko harremana estutzeko, izan ere
Gonzalo, eta recojo el guante, hiri more baten baitan, merkatariak dira gure begi eta gure belarri, eta genero ikuspegi batetik mantendu behar ditugu. Eta hori xe. Sei bat azkagu. Jakiteko. Bueno. Oin, Mendeluko bi gai dazkagu, galdeetzeko. Eta, usute erantzun, bestela ez da duz gertatzen. Mendelu auzoan tau jartzeko... Markatu. Mendelu auzoan tau edo ota jartzeko 850 dekretu sinatu zenun. Eta gero 1002 ere zuzenketa txiki batekin. Apila lauan, Gipuzkoako boletina publikatu zen, eta aste honetan bizilagunak gutuna jasotzen hasi dire. Honek galdera edo zalantza batzuk sortzen ditu. Auzokideekin onartzen dute ekintza, industrigunean, Mendeluko parkinan eta Gibeletan ota jartzea, noiz jarriko da martxan ota, Mendelun? Bueno, hau galdera uste dut hitzeina daukagula lehenagotik ere, ez naiz horitzen batzorderen batean edo udalbatzan bertan, ez? Hitzein genuen Mendelur batzordean, Bozeramaile batzordean edo dekretuari buruz. Noiz jarriko den Mendelun tao zerbitzua? Lehen. Badaki ja lanean badabiltzala, ez dakit margoketak egiten hasiak dauden egun hauetan, baina egun hauetan bestela hasiko dira margoketa lanak egiten, makinak jarri ere prest daude jartzeko, orduan lehen jartzeko asmoa dago, eta ze helburu duen da pixka bat nik uste dut gakoa ez, zergaitik eta ze helburu duen. Mendeluko auzokideek urteak dira aipatzen duten arazoa badaukatela aparkalekuarekin zerikusia duena, ez Mendelu auzokoek soilik, baino Hondarribi osoan badago neurri batean arazoaren sentsazio hori, eta zer ondorio estatu genuen Mendelu auzoan bihurtu dela neurri batean inguruko herriko edo aparkaleku ofiziala, edo garajea esango nuke. Irunen taoa zabaldu zenetik San Miguel auzoraino, jendeak erabiltzen du Mendelu auzoa kotxea utzi bakarrik ez, baizik lanerako ibilgailu tresna duena ere bertan uzten du eta askotan bata bestearekin truke egiten du eta bihurtu da eremu bat nun garaje, kale azaleko garaje bat bihurtu den. Eta asmoa da neurri batean mugatzea, egonaldia, ez kobratzea, baina bai mugatzea, eta jarri den eredua, azaldu nizuen bezala bozeramaile batzordea hartan, jarri den eredua da 4 orduko doako zerbitzua izango dela, baina 4 ordu ondoren mugitzeko beharra edukiko dutela auto edo ibilgailu hori, eta oztopatzea baino laguntzea da auzotarrek aparkalekua izan dezaten. Mi esker, baino galditu dizut, barkatu Igor, noiz, nola eta ea bizilagunak ados dauden. Aztertu zuten edo ez? Noiz esan dizut lehenbailen, nola marrak margotu eta makinak jarrita eta bizilagunekin partekatu da, auzo elkarteko bizilagunekin partekatu da, ez soilik partekatu, baizik auzoko eskaera bati erantzun ematen zaionaren sentsazioa daukagu. Auzotar guztiek izango dute txartel bat, beraiek ez dutelako izango 4 orduko muga hori, beraientzat doakoa izango da aparkalekua behar duten denbora guztian, eta soilik auzora gerturatzen direnek edukiko dute muga 4
4 orduz doanik aparkatzeko aukera izanik. Zer bilatu dugu horrekin baita ere, auzora etortzen diren senitartekoek eta denbora nahikoa izan dezaten eta ez dezaten arazorik izan edo ordaindu behar dutelako edo traba izan ditzaketelako beraien senitartekoak bisitatzeko. Orduan, banaka ez dakit auzotar guztiak ados dauden, baina niri behintzat kontra etzait ez auzo elkartetik kontrako iritzi nabarmenik adierazi, eta ez dut jaso hori onartu zen ezkeroztik auzotarren kontrako iritzirik. Bai jakin badakit, idatziren bat sartu dela udalean, industri eremuko gune horretan, OTA zerbitzua jartzea industria horietako jabekideek ez dutela begi onez ikusten, eta hirigintza arkitektuarekin hitz eginda hor badaude lagapenerako izan behar zuten lur batzuk bere garaian ez zirenak lagapen horiek gauzatu. Guk egiten dugun intentzioa da han ere ez dadila bihurtu auzokideen eremua nolabait mugikortasuna bermatzen duen eremu bat eta industria gune horretan auzokideek duten arazoa beraien gana transmititzea. Orduan, intentzio horrekin egin dugu, argituko da, ia lur lagapen horiek eman ziren ez ziren eman, jabetza udalarena izan behar duen edo beraiena den, eta hori argituko dugu, baina asmoa behintzat bada ez transmititzea mendelun piztu den arazo hori beste herriko eremuetara. Horrekin erantzun da edo... Bai, beste bat, Mendelukoa baitare. Martxoaren 24an Mendeluko maila deitu zen. Mendeluko elkarteko kideak gai zerrenda bat ekarri zuten. Eta ez genuen, denbora izan, mailaura bukatzeko gai zerrenda horrekin. Eta posta elektronikoz eskatu zuten idatziz erantzuteko. Ea erantzun zaien, zen ez dugu jaso erantzun horiek. Eskerrik asko. Horretan ez dakize galderari erantzutea eskatu zaion, edo zaizuen, edo eskatu duzuten zuek, ez daukat garbi zer esan nahi duzun. Mailako deialdia egin zenean, mailako deialdia egin zenean, gai zerrenda bat ekarri zuten, ez genuen bukatu maila saio hartan, gero batzorde bat geneukan, tatxatu behar izan ginen, beraiek eskatu zuten bertan, eta gero emailez idatziz erantzuteko falta ziren gaietaz. Uste ziren opengela, eta gualdekena uste ez horrei tratatu genuen eta zerbait gehiago. Eta idatziz erantzun zaien, zen guk ez dugu jaso. Horregatik handa, zen denek inzigun deialdi. Egia esateko ez dut oroitzen, zuek ez bari mauzute jaso, nik ere esango nuke besteen erantzunik ere ez dudala jaso, eta bai gogoratu neurri batean Mendeluko mailaren deitzailea Mendelu auzo elkartea dela, eta beraiek egiten digutenean deialdia noski elkartzen garela, ateak zabalik dituztela, eta akta nik esango nuke gainera partekatu zela, ez? Akta bilera hartako... akta, eta bai noski. Zeuden gai zerrenda bat geneukan, akta bihal izan, gai zerrenda horretan iritsi ginen 2 puntora. Zeuden beste 2 punto eskatu zutela idatziz erantzutea. Plan generala eta opengela. Eta ea erantzun den 2 galdera horiek eri. Ez baldin bada hala, eskatzen dugu idatziz erantzutea, eta listo. Jasotzen dugu, pentsatzen dut idatzizko erantzun horiek udaltalde guzti hori eskatuko zizkigutela, zeren bertan udaltaldeak izaten gera, nik ere besteena ez dut jaso, zeren astu bazaigu agian izan daitekela, besteen erantzuna jasotzerakoan ere segurazki oroituko ginateke eta erantzuteko ez dago inolako arazorik noski.
baina parkalekuarekin. Ez, ere Hondarbilan, baina beste leku batzuetan. Udala gainean dugu, eta oraindik parkalekua arazoa konpontzeko proposamenak ez daukagu mai gainean, eta ez da proposatu. Bakarrik presako parkinak kendu dela. Zer dauka pentsatu da udal gobernuak hau konpontzeko? Bueno, uste dut, honetaz galdetu zen igutela ja, eta erantzuna eman zela, igual Alderdi Sozialista galdetu zuen, esan genizuen, ari ginela alternatiba desberdinak bideratzen, Jaurlaritzarekin ari ginela lur espazio baten erabilera aldatzeko proposamena beraiei zegokien baimentzea, eta oraindikan ez dugu erantzun baiezko hori jaso. Beste alde batetik ere egin dugu lanketa aireportuko espazio bat lagatpena eskatzeko, hainbat bilera edo hainbat saiakera egin ditugu gai horren inguruan eta ezezkoa erantzun zaigu, beraiek egiteko asmoa dutela, ez dakigu noiz, ez dute aurrekonturik eta ez dakigu noiz, baino ezezkoa erantzun zaigu eta gaur bertan onartu den kreditu gehigarrian jasota dago eskapatxulo eremuan lur batzuk erosteko aukera eta hori ere bada neurri batean erostea lortzen baldin badugu lur eremu hori behintzat, aparkalekura bideratu ahal izateko planteatzen ari geren alternatibetako bat. Beraz, gure esku dagoen aldetik aldugun guztia egiten ari gera lur sail bat lortzeko, edo bat baino gehiago egia esan da lortzeko saiakeran, eta momentuz baiezko erantzunik ez dugu izan, eta gu prest gaude noski jarri behar diren baliabidea jartzeko alternatiba, lurzoru alternatiba bat lortzen baldin badugu. Baina zuek bakizute hemen gauden guztio bakigun bezala oso ongi, zaiena gure herrian dela lursail alternatiba bat lortzea, eta lortuko bagenu segituan jarriko ginateke eta guretzat oso interesgarriak ziren hainbat saiakera pare bat behintzat egin ditugu eta momentuz batan ezezkoa jaso dugu eta bestean baiezkorik oraindikan ez dugu jaso. Eskerrik asko. Kasino Sarreko tabernari lotuta urte bete pasada da eta oraindik ez dago martxan Jager taberna edo kafetegi zerbitzua. Ez daukagu informazio zehazki honi buruz eta bertako erabiltzaile eskatzen nahi dire. Zer dauka buruan udal gobernuak, zer zerbitzu mota nahi du eman, noizko, nola, zeren modu desberdina zeduen, Josui Beiraka izeate, Josui galetuko barkatu Josui ez Beiratzetik. Kasino Sarreko taberna o kafetegia martxan jartzeko, urte beda pasada, izen bere garaian ikerketa ekonomiko bat, txosten bat, jarri izan lizentzia o aktibitatea buruan, baina hor bat zegoen nola kudeatu taberna hori. Batez ere zeintzuk altzien sartu, ze hor dutegilekin, zenbat bakarika jubilatu entzako, kanpoko jendentzako, eta hori dena. Eta hori buruz ez dakigu deus ez, agian bauzute zerbait landuta, eta gustatuko litzaiguke, ez baldin bada gaur erantzuna jasotzen, hurrengo batzordean, bai hirigintzakoa, ero bai osasuna sendotzeko. Eskerrik asko, Gonzalo. Esango dizut lehenengo, egia da urte bat pasa dela hauteskundetatik, eta zuekin batzordean ere esan nuen, gizarte zerbitzutan batzeudela urgentziasko gauza batzuk batez ere legeari begira eta legea bete behartzelako, horregatik atera da lehenengo psikologoen inguruan edo adin txikikoen inguruan egin dugun kontratazio hau, zaintzaren gaia ere erdigunean jarri da, edo jarri dugu alderdi guztietatik,
eguneko unitate baten lanketan ere gaude, eta hori esan izuen, zela dependentzia lehenengo graduan daude pertsonetzat eta karterak ere hala exigitzen digula, horren lanketan ere ari gera gizarte zerbitzutatik, eta hurrengo lanketa eta lehen alkateak esan duen moduan hori idazten badaude da. Orduan, nahi baduzute, batzorde batean elkartzen gera, batzorde bat deituko dut, eta esango dizuet, zeintzuk diren egiten ari garen lanketak, eta esan duzun moduan, zeinentzat izango den, zeinentzat ez, bai aurreratzen dizut, ideia dela, bertara, publiko guztia sartzeko aukera izatean noski, eta hau ere jubilatuekin partekatu nuen. Beraiek azkenean begionez ere ikusi zuten, baina esan bezala batzorde batean lantzen dugu, eta dagoeneko plegu teknikoak idazten ari dira. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mi esker Josu, nahi duzunean, prest gaude, eta ekarpena jartzeko mai gainean ere bai. Beste azken egun, Igor beste galdea bat. Azken egunetan albiste bat atea da egunkaritan, bertan esaten zuena udalak 3 aldiz ezeztatu diola ogasun sailburuari bilera data bat, agenda arazoak direlata. Gaiaren garrantzi ikusirik, zaigu ondo iruditzen, errespetu instituzionala ez delako betetzen. Zenen beste batzuetan udalbatza egunez aldatu da, beste ekintza batzuengatik. Mi esker nahiko nuke erantzuna, alba da, bestela beste batean. Bai, eskerrik asko galderagatik, Gonzalo, zuk ongi badakizun bezala, ni alkate bezala ere gonbidatua izaten naiz 11 erakunde arteko bileretara, eta behin baina gehiagotan bertan bera utzi izan dizkiate hitzorduak agenda arazoak direlako, izan ere erakundeetan gertatzen dire batzutan aldaketak eta bileren aldaketak planteatu behar izaten dira. Nik, badakizute baita ere guztiok, osasun sailarekin bilera eskaera horiek duela denbora luzekoak direla, eta egia esan, orain izan da jaso dugun lehenengo aldia erantzuna, eta ez dut nik pertsonalki gaurkoa beste arazorik izan osasun sailburuarekin elkartzeko. Gaur bai aldiz, udalbatza eguna izanik, goiz osoa Bilbora joateak eragozpen handia eragiten zian, eta nik eskatu nuen gaurko egunez baino beste egun bat ahalbidetzea egoki ikusten nuela, herriko beharrak lehenesten ditudalako, eta udalbatza bat, ohiko udalbatza denean, eta horrela planifikatuta daukagularik, lehenesten dut bertan izatea eta bertan azalpenak ematea, are gehiago kreditu aldaketa daukagun udalbatza batetan. Bai, harritu zait, ez komunikabideetan, baizik komunikabide batean azaldutako notizia hori. Izan ere, elkarrizketa pribatuen informazioa izan baita publikatu den horien artean agertzen direnetako gauza batzuk. Eta egia esan, errespetu instituzionala aipatzen denean, nik gauza bera eskatzen dut. Errespetu instituzionala izatea eta elkarrizketa pribatu batean oinarritutako informazioa horrela komunikabide batean kaleratzea oso larria iruditzen zaidala. Zeneri ez dit komunikabideak galdetu ia horrela aipatu duan edo beste aipatu duan nire agenda arazoak zeintzuk izan diren edo zeintzuk ez, eta nik izandako elkarrizketa pribatu baten informazioa bai publikatu egin dela. Orduan, errespetu instituzionalari buruz ari garenean, errespetu instituzionala norabide ezberdinetakoa da. Eta hau, esanik aprobetxatu nahi nuke, osasun sailburua Hondarribian izan zela, duela egun gutxi, Hondarribian izan zen, eta niri
ez zidan jakinarazi Hondarribian izan behar zuenik, ez osasun sailburuak, ez beste 3 sailburuk, ez da lehendakariak berak ere, eta beraientzako aparkatzeko lekuaren bete beharra gorde egin nuen, ulertzen nuelako, naiz eta niri ez jakinarazi etortzekoak zirenik Hondarribira, gutxienez espazio bat beharko zutela beraien ibilgailuak usteko etortzen ziren ekitaldira etortzen zirelarik. Eta gorde egin genizkion Hondarribiko udaletik ordezkari instituzionaloi behar zituzten aparkatzeko lekuak, bakoitzaren ibilgailu batentzako lekua, eta eskerreko mezurik ere ez dut jaso, baina, bueno, ez dit kezkatzen, zeren uste dut zuzen jokatu nuela aparkaleku horiek beraiei gordetzerako garaian. Eskerrik. Uste galdera batetik beste arlo batzuetara jun zarela, ekitaldi politikoa segolako, hori aparte, eta bere baimena guztilerekin, eta hiru aldiz jartzen zuen egunkarian. Galdetu dizut, abe zergatia zen, eta erantzun duzu, baina ja hortikan aurre egin duzuna, zen galdean barrua, baina erantzuna ja jaso dugu, eta mi esker. Bai, eskerrik asko, galderaren barruan zetorren errespetu instituzionala. Eta uste dut errespetu instituzionalaren barruan beharrezkoa zela adieraztea errespetu instituzionala norabide bikoa gutxienez badela, eta osasun sailburuarekin bilduko gara, Irun eta Hondarribiko alkatea datorren hilabetean hitzartu dugun hitzordu batean, baldin eta ez baldin badu norbaitek azken momentuko agenda arazorik izaten. Posten hau, bilera hori data izatea, eta onura da, herrian entzako. Beste galderarik? Mesedez. Kasu honetan da lehiaketa baten inguruan kultur ekipamenduak beharra dago atezaintza eta tramoia lehiaketa ateratzeko. Batzutan honen inguruan hitz egin dugu, epe batzuk aurreikusi ziren edo aurreikusita zeuden abendurako, gero maiatzarako, eta ia urte bete pasada. Okerrez banaiz, okerrez banaiz ez pleguak landuta daude, eta iritzi juridikoa nik uste dut ere bai, dakidanez, orain dela urte bete arte behintzat aldekoa zela, eta, galdera da, noizko aurre ikusten duzue ateratzea lehiaketa hori mesedez. Nik agindua emana dut lehiaketa hori ateratzekoa, eta pentsatzen dut, teknikariak publikatzen dutenean aterako dela, baina agindua emana dago hori bezala beste hainbat lehiaketa ere ateratzekoa, publikatzekoa eta lehenbailen esleitzekoa. Bai, bino planin bat egongo da kontratazioan taula horretan edo asmo horietan, eta ze postuan dagoen edo nola aurre ikusten duzu aurten aterako da, badakit agindua emana duzula, niri esan zen didan, agindua eman duzula, binon pentsatzen dut, kontrolaren bat izango duzula, ez dakit kontratazio plegu horietan zein dagoen aurretikan, badago kasinokoa, lehen aipatu duguna, badago hau, badire beste batzuk, eta gutxi gora beran noiz ikusten edo noiz aurre ikusten duzun, aterako dela. Bai, eskerrik asko. Badaude lista gorrian dauden hainbat zerbitzu urteetatik esleitu gabekoak, eta niretzat horiek lista gorrian modu urgentean esleitu beharrekoen artean daude, eta tramoia eta atezaintza zerbitzukoa horietako bat da. Agindua emana dago nik
nahi nuke abenduak 31-arako horiek guztiak konponduak egonak izatea, ez 2024ko abenduak 31-arako, baizik 2023ko abenduak 31-arako. Maiatzaren 30ean gaude eta oraindik badaude batzuk atera ez direla. Nola dagoen nire aurrikuspen plangintzan? Ateraia behar luke. Agindua emana dago, lanketa egina dago aspalditik eta ez da publikazioa oraindik egin. Ulertzen dut lan volumenaren ondorio dela, baina urgentziazko gai bat badela argi daukat eta behin eta berriro biltzen garenean kontratazioko gaiak jorratzerako lista gorrian dagoen zerbitzuetako bat da tramoia eta atezaintza zerbitzuarena. Mi esker. Bueno, gu EAJ-tik ere bai adierazi nahi dugu oso harrituta gaudela polikiroldegian egon den presioen igoerarengatik. Bueno, queremos expresar nuestra sorpresa y desacuerdo por el incremento del coste de los cursillos que tantas quejas está generando. Incremento que, vamos a recordar, fue aprobado en el Consejo de Hondarribia y Lantzen por Bildu y Abertzale, con todos los votos vuestros a favor y los nuestros en contra. Bueno. Abstención, perdón. Bien, vale, abstención, perdón. Bueno, la verdad es que no nos está extrañando nada que esta subida está siendo tan comentada entre la ciudadanía, porque en algunos cursillos se ha incrementado hasta en un 750% el coste de los mismos. Oso ondo makillatu dituzue, hori bai, zeren, karo, juten zarete, bueno, ikustera triptikoak, eta triptikoetan aldatu dituzue izen batzuk, gero maiztasuna ere bai gutxiagutu da batzutan, lehen 2 hilabete kobratzen ziren eta 2 hilabete jartzen zuen kurtso batzuetan dago bakarrik jarrita bat, eta, bueno, horretan, zoriondu behar dizuegu, oso ondo makillatuta dagoelako eta oso berritzaileak izan zeratelako. Baina, bueno, vale. Mostramos nuestra sorpresa porque llevamos años y años escuchando que Hondarribia tenía el polideportivo más caro de todo Guipúzcoa, cosa que ya se encargó un compañero mío de desmentir con datos objetivos. Entonces, bueno, pues llegáis y después de todas las urgencias que teníais, urgencias tales como las de las solicitudes de los empleados, etcétera, etcétera, bueno, pues llegáis y después de un año lo único que habéis hecho ha sido subir las tarifas del polideportivo. Es lo único que habéis hecho. Entonces, bueno, además vemos que en algunos el incremento viene limitado por la ordenanza fiscal. Podéis leer todos en la página 96 el tope de tarifas que pueden aplicar. Entonces, como encima además ahora vamos a actualizar la ordenanza fiscal, y me imagino que subirán las tarifas, queremos saber si los precios del polideportivo van a seguir subiendo. Si vais a subir más los precios del polideportivo, de los cursillos del polideportivo o no, o los vais a dejar ya así. Esa es mi primera pregunta. Vale. Bueno, luego además también queríamos comentar que lo maquillabais también un poco comentando que tienen que ser coste efectivos y que no tienen que ser deficitarios y tal. Y nosotros desde el PNV queremos decir que los servicios públicos sí pueden ser deficitarios y tranquilamente pues se tiene que responder a unas determinadas demandas, igual que las responde Osakidetza o las responde el transporte público, etcétera. Entonces no vemos ninguna razón por la cual se haya tenido que subir tanto los precios. Vale. Bueno, aparte, luego ya a modo de sugerencia, hacía unos meses escuchamos aquí a un grupo de pensionistas que solicitaban en este mismo salón de plenos bueno, pues unas reivindicaciones de todo el tema de sus pensiones, etcétera, y nosotros escuchamos con atención y con bastante empatía. Entonces, bueno, todos sabíamos un poco que esas sugerencias o esas peticiones que hacían en este pleno caían un poco en saco roto porque nosotros no tenemos ninguna competencia en ese tema. Entonces, nosotros lo que venimos un poco a solicitar es
bueno, pues nuestro apoyo, ¿no?, a esos pensionistas en esos aspectos en los que sí que tenemos competencias, ¿no? Entonces, por ejemplo, esto sería una de nuestras competencias. Entonces, lo que sugerimos es que en las próximas ordenanzas fiscales o en las próximas actualizaciones de los precios se tenga en consideración a todos estos pensionistas, no a todos, obviamente, sino a aquellos que tengan un tope de ingresos, ¿no?, pero se les tenga en cuenta y se les haga una reducción de estas tarifas o estos precios. ¿Vale? Esta es una sugerencia. Eta gero bukatzeko, gaur egin duzun prentsaurrekoaren harira, Igor, gaur goizan egin duzuna, zuzenketa bat egin nahiko genuke. Etengabe esaten duzue Hondarribilantzenen egoera ekonomikoa oso txarra dela. Baina gogorarazi nahiko genizueke Hondarribilantzeneko 100% udalarena dela. Eta udala oso ondo dagoela, oso ondo utzi dizuegu udala. Beraz, ekonomikoki oso ondo dago gure udala. Bai, ez? Bai, orduan, Hondarribilantzen ondo egotea zuen ardura da. Zuena. Vale? Ni esker. Eskerrik asko zuri, Alaitz, argitzeko ditugun zailtasun askoetarikoen artean prozedura aldeko zailtasunak dira eta Hondarribialantzen horretan izar bat da udaletxe honen kontu bateratuen gai horretan. Erregistratu gabeko hainbat eta hainbat elementu, prozedurari gabeko hainbat eta hainbat egoera, langileri gabe Hondarribialantzen, kiroldegian bertan hainbat espazio inola erabiliak inolako kontraturik gabe. Zenek ez egiten ari zaigun guztia eguneratzea eta ongi jartzea. Eta ongi jartzeko saiakera horretan ondorioztatu den gaietako bat ekonomikoaz aparte da egoera orokor batena Hondarribialantzen likidazioan jartzearen beharra daukagula. Kiroldegieko prezioi dagokionean, aipatu lehenik eta behin, kiroldegiko prezio orokorrak, hau da, abonamenduen prezioak ez direla ukitu. Hori lehenengo gaia. Abonamenduen prezioak eta sarreren prezioak ez dira ukitu. Berdin mantentzen dira. Hondarribialantzenera eramantzen proposamena udako ikastaroen prezioi dagokiena da. Ikastaroen prezioi dagokiena. Eta ustiatzen duen enpresak egindako proposamenean oinarritzen da eta guk bat egiten genuen, izan ere bazeuden kurtsoak hilabetero 5 euro ordaintzen zirenak eta bazeuden kurtsoak 20 piko euro ordaintzen zirenak hilabetero. Eta desoreka nabarmena zegoen urteetan prezio horien berrikuspenik etzelako egin inoiz. Iruditu zitzaigun igoerak egin behar zirela oreka ekonomiko bat mantentzeko noski, ordua pertsonako 0,48 edo 0,54 eurokoa denean uste dut ulergarria dela eguneratze bat izatea, eta nik uste dut igoera nabarmenenak jaso duten ikastarotakoei emandako azalpenetan ulertu dutela zergaitik igoera horiek. Hala ere igoerak dira, bai, eta ez zaizkigu erosoak egiten igoerak planteatzea. Jeistea eta dohainik jartzea gustatuko litzaiguke guztioi, noski, baina zerbitzuak ordaindu eta mantendu egin behar diren horretan zerga bidez edo tasa bitartez, eta kasu honetan Hondarribialantzen sozietate bat da eta kiroldegiaren ustiapena beste enpresa bati esleituta dagoenean, por cierto, kontraturik gabe. 2020 urtearen amaieratik kontraturik gabe.
egoera batzuk zailak dira. Eta zailtasun batzuren aurrean arduraz jokatu behar da eta arduraz erantzuten ari gara. Eta, por cierto, komunikabideetaz hitz egiten dugula eta egiten diren oharretaz, sare sozialetatik eta egiten diren oharretaz ari baldin bagara, aipatu nahiko nuke EAJ igoera horien kontra ez dela azaldu. Gainerako taldeak adostasuna eman geniola proposamenari eta EAJ abstenitu egintzela, hau da, etzela kontra azaldu, eta beraz onartua izan zela igoera hori egoera zail bati aurre egin behar diogulako, eta batzutan gogoz kontrakoa baldin bada ere, neurri zailak hartzera behartuak gaude, egoerak ez direlako xamurrak beti, eta horregatik hartu zen egintzen proposamena enpresa kudeatzailearen aldetik, eta Hondarribia Lantzenen administrazio kontseiluak ontzat eman zuen, eta horregatik onartu da. Baina, benetan, ez zaizu inkoherentea iruditzen orain arte, urteak eta urteak, lehen urte arte, esaten egotia, garela Gipuzkoako polikiroldegirik garestiena, eta orain iristerakoan tarifen igoera aplikatzea, edo, presioen igoera aplikatzea. Ez zaizue inkoherentea, politikoki inkoherentea ez zaizue iruditzen? Alaitz, Gipuzkoako kiroldegi garestiena kuota aldetik, kuota orokorren aldetik, aipatu zuena ez ginen gu izan. Donostiko udaleko kirol zinegotziak egindako adierazpen batzuk izan ziren. Hain zuzen, zuen alderdikoa zen zinegotzi batek egin zuen, atera zuen Gipuzkoako kiroldegien prezioen urrenkeraren taula. Eta inkoherentea baldin bada, zuen alderdiko zinegotzi batek ateratzen duen taula, gainera komunikabideetan ateratzena, ez genuen guk kaleratu. Zuen taldeak kaleratutako informazio bat zen, eta informazio horren arabera, hori jakinaren gainean zeundeten, eta herritarrak jakinaren gainean zeundeten, publiko egintzelako komunikabideetan Donostiko udaletik egindako azterketa baten oinarria zuena. Eta ez dut uste inkoherentea denik esatea kuotak Gipuzkoako garestienak direla, eta gero kursilloetan edo ikastaroetan kriston aldaketa nabarmena dagoela ikastaro batetik bestera. Eta uste dugu zintzoki eta arduraz jokatu dugula eta berresten dugu ezinbestekoa zela horrelako igoera bat egitea 0,48 euro orduko ordaintzen ziren ikastaro batzuetan adibidez. Eta egin dena izan da parekatu ikastaroen kostea, gutxi gora bera, padel egin nahi duenak edo igeriketa egin nahi duenak gutxi gora bera antzeko prezio bat ordaindu dezan kiroldegian. Eta uste dugu arrazoizkoa dela eta uste dugu zentzuzkoa dela egin den planteamendua, gainera adostasun maila handia eduki duela iruditzen zait eta bereziki kontrako iritzirik ez duena izan. Mila esker. Eskerrik asko guztiei, beste galderarik? Bai, nire galdera garoan zango da. Gaur goizean ikusi dut euskarazko taldea osatu dela. UE gorrian, euskarazko taldea. Ez, bai, nik lehenbiziko notizia izan da. Gero nik izan dit, atzo zuk aipatu zendula. Talde hori irikia da, nola, ezke nik gaur enteratu naiz. Igual. Bai, lehen esan dudana, gaur onartu duguna da, herri udala mailako Hondarribiko plana. Aurrian martxoan egin genuen herrikoa, eta herrikoan horre erabakitako bat zen sortuko genula Euskararen maila. Ordan Euskararen maila bildu zen atzo, egin zen lehenengo deialdia, eta bai horre onartu nion atzo Noemiri, ez nizuela bozera mailei aurretikan esan, eta txal hori esker
momentuan esaten orduan. Maila horren helburua da, dagon bezala mugikortasun maila, gero aurrerago sortu nahi dela kulturaren maila, euskararen mailan eragile ezberdinekin gauzak alde batetik bolkatzea esate informazioa zer egin dugun, eta zer egin dugun ostalariekin, zer egiten ari garen ikastetxeekin, eta hori Nortasunaren batzordean azaldu genuen zeintzu diren lan lerroak, eta horren berri ematea, eta gero atzo egin genuena zen dinamika batzu, zer egin dezakegun herri mailan, euskararen inguruan erabilera gehiago indartzeko, baita ere egin genuen dinamika, ze izen aldiogun jarri berez dena euskara sustatzeko plana, horreri ze izen aldiogu izena jarri herri mailan, eta bai lanketa hori egin dugu, eta maila hori asmoa da urtean 3 elkartzea, ulertzen dugu lehenengoa izan dela programa sortzeko egin dire hor bilerak, hori izan dela lehenengo hasia, orain egin dugu 2. maiatzan, eta hurrengo izango da azaroan. Baina horrek ez du esan nahi, naizta maila 3 alditan elkartu urtean zehar, nola maila hori 4 zatitan banatuta dago, berriro esaten dut, alde batetik merkatariak, ostalariak eta 2. ikastetxeak, 3. aisialdia kirol elkarteak eta 4. herritarrak, hoiekin elkartuko gera beharran beste. Eta adibidez, orain egon gara eta ari gera lanketa egiten bereziki ostalariekin eta merkatariekin, tabernetan kartak eta euskeraz ere egoteko, paisaia linguistikoa deitzen zaion hori euskeraz egoteko, eta UEMatikan egiten dute udararo UEMako herri guztietan kanpaina bat. Eta ordan egoten dira bereziki turistei bideratuta, hiztegitxoak daukazu euskeraz, gazteleraz, katalanez, gallegos, inglesez, hori jendeari ematea, hemen bertako abestien QR batekin aldezu ikusi zeintzu diren hemengo abestiak, eta baita ere mantel txikiak individualak, non esaten zu, nola hemen badagon bertako hizkuntza bat, eta berriz ere hiztegi txikia. Nahi dut esan, gu joaten garenean kanpora beste herrietara saiatzen garena beste hizkuntza hitz egite, horren berri ere emateko. Ordan hori adibidez, ostalariekin ari gera, ikastetxekin ere bai, eta... Irikia da, maila. Gonbidapena bidali zaie, horretik eskatu duguna da, udal sail ezberdinetan datu basea merkataria eta ostalaria. Kirol elkartea zaintzu diren, aisialdekoa zaintzu diren, bidali zaie hoiei, eta gero ere egin dugu udaletikan eginda deialdia, esanez, irekia dela nahi duen guztiak parte hartzeko. Ze, 4. ardatza, 4. blokea da, herritarrak. Ordan, edozein herritar, nahi duena euskararen inguruan bere ekarpena egin zer egin gozun, irekia da bai. Eskartuko nuke errungo maila biltzen zatenean abisatzeko. Abisatu nun aurretik, ez beharran beste denboraekin, atzo goizean jabetu nintzelako eta onartzen dut hori, baina bai. Honekin, ongi baderiotzu zuen, 8:04 amaitutzat emango dugu maiatzeko osoko ohiko udalbatza. Mila esker guztioi egindako ekarpenagatik.